Egunon guztioi, egunon guztioi eta egunon atzoko egunez bezalaxe gaurkoan ere pantailaz bestalde eitb.eusen bidez Donostiako kursalean hizkuntzaren balioari buruz, ekonomiari buruz, berrikuntza, adimen artifiziala, dene bada zenbat kontu ditugun, guztiak zehar lerro eta guztiak interesgarri hizkuntza ardatz hartuta Donostiako kursalean esan da bezala, azaroaren 26an eta 27an burutzen ari garen honetan. Bigarren jardun eguna eta intereseko gaiak pilatzen ari garen honetan, gaurkoan ere segida ematen segituko dugu eta barkatuko diazue. Segida horretan, gaur, hasteko eta behin pizgarri fiskalei buruz hasiko gara hizketan. Gai pisuzkoa kaso, batzurentzat, baina egiturazkoa eta garrantzitsua, eta horretarako Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkaria, diputatua, ogasun arduraduna, Itziar Agirre Berriotxoari emango dugu hitza, eta arek emango dizkigu gako nagusiak hain garrantzitsua den auzi honetan. Itziar, zurea da hitza. Txalo bero bat. Eskerrik asko. Indez, ja? Bai, egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman, gonbidapena luzatzeagatik jardunaldi hauetan parte hartzeko.
Egia da, niri egokitu zaiten alorra, nire lanari buruzko alorra dela, euskarazko zerga pizgarri buruzko aurkezpen txiki bat antolatuta daukat. Jakinda hemen zaudeten asko, kanpoko zatela agian testuinguruan ipini behar dugu zergatik, Gipuzkoan edo Euskadin aukera daukagun pizgarri bereziak jartzeko zerga alorrean. Jakintzazue edo jakingo dezue agian hemen Euskadin ekonomia ituna degula. Ekonomia ituna hau finantza sistema berezi bat da Espainiako gobernuarekin akordatua dana, historikoa da, eta oinarrian eta klabe motz batean, azkenean arautzen duena da zerga, tributu eta finantza sistema berezi bat. Eta zerga eta finantza sistema berezi horrekin, aukera daukagu gure zerga sistema propioa edukitzeko. Eta zerga sistema propioa edukitzeko aukera daukagula esaten detenean, esan nahi dut, adibidez, sozietateen gaineko zergan aukera daukagula zerga arautu, bildu, gestionatu edo ikuskaritzeko adibidez. Orduan, zentzu horretan, lurralde txikia izan da, Gipuzkoan aukera daukagu gure zerga sistema propioa edukitzeko. Eta horrela, zentzu honetan, inziditu egin dezakegu alor ezberdinetan. Eta kasu honetan, azkeneko urteetan, lan berezi bat egin da, zerga pizgarri ezberdinak jartzeko, gaur aurkeztuko dizutena da ikusentzunezko arloan bereziki, baino ikusi dezazuen ere euskerako ikusentzuneko alorrean egiten diran pizgarri bereziak ere edo pizgarri gehigarriak jarri ditugula. Orduan, saiatuko naiz labur-labur aurkezpena egiten, eta gero edozein galdera edo egongo balitz, erantzuteko prestere edo bestela kontaktuan egon gaitezke beste edozein zalantzatarako. Gure momentuan, sektorearen egoera aztertzen genuenean Euskadin, ikusten genuen, sektoreak eraldaketa digitala duela erronka nagusienetako bat, beraiek orokorrean proiektuen garapena ez egonkorra dute, goitiberako sektore bat izan ohi da, azkenean ez da beste estabilitate bat duten sektoreak bezalakoa. Ikusten da ere, sektore honek laguntza publikoen dependentzia handia izaten duela orokorrean, eta baita ere ikusten da, ikusentzunezko industria honetan, eta kultura eta artista eta mundu honetan, azkenean beraien karakteristika, edo beraien ezaugarri nagusi bezala ere, ikusten da finantziazioan, profil konkretuak hartzeko zailtasunak dituztela. Hau da, enpresa munduan agian ohikoa izaten da, finantziazio iturri ezberdinak lortzeko errestasuna eta maiztasuna, eta beste gai batzuk landu edo oso ondo lantzeko aukera izaten dituzte, eta egia da, artista edo kultura edo horrelako sektoretan, finantziazioan beste profil batzuk edo ohiko profilak hartzeko zailtasunak dituztela. Sektorearen egoera Euskadin ikusten dugu ere, Euskadin hemen eta Gipuzkoan ere, gure baliokatearen elementu lehiakorrak bagenituela. Profesionalen formakuntza zentroak baditugu, talentu eta entzute handiko profesionalak, nire atzean badatorrez, hitz egiteko adibide bat daukazue olatzekin, bertako produktoreak baditugu, badegu Euskadiko filmategia, badauzkagu grabatzeko azpigiturak eta lekuak, eta baditugu erreferentziazko ekitaldiak, lanola eta ezagunena agian Donostiako zinemaldia. Horretarako eta horrela ikusita, ikusi zan, sektorearen aldeko apostu bat egin beharra zegoela, gehitu egin behar genion horri, gertutasun bat eman behar geniola sektoreari,
eta horrela, azkenen horren emaitza izan zen, azkenean araugintzan hobekuntzak egiteko aukera genuela. Esan dizudan bezala, sozietateen gaineko zergan aukera badaukagu, eta errentaren gaineko zergan ere aukera badaukagu gure araudia ezartzeko, eta horrela ikusi gendun aukera bat, sektore honetan neurri bereziak jartzeko. Eta azkenean, leheno komentatu dizuten erronkekin eta zailtasunak kontuan hartzen baditugu, bi helburu nagusi edo jarri nahi genituen, pizgarri berezi hauek ezarri genituenean. Batetik, baliokate osoa sendotu edo indartu, azkenean hasieratik produktoratik edo artistak edo industria bera ere sendotu eta indartzeko helburuarekin, eta leheno komentatzen dizuen finantza arazo horri aurre egiteko, finantza egonkortasun bat lortzen laguntzea. Eta horrela, bide batez, diru laguntzen, mendekotasun txikiagoa izatea, kontuz, hau beste modu bateko laguntza bat dala. Azkenean, pizgarri bat ere laguntza bat ematea baita. Diru sarreren aldetik, baino, diru laguntza bat ematea ere bada. Baino, ohiko diru laguntzen mendekotasun gutxiago bat emate zituen. Eta zer eskaintzen genion? Gipuzkoa eta Euskadi herri txikia da, gertutasuna eskaintzen du, eta araudi berri bat emanez, gertutasunean oinarritutako segurtasun juridiko bat eman nahi genion sektoreari. Horrela, berez 3 kenkari ezberdin arautu dira azkeneko urtean, lehenengoa izango litzake ikus-entzunezko lanen produkzioetan egindako inbertsio eta gastuengatik. Ikus-entzuneko produkzio hauetan, Gipuzkoan, zeinentzako dira, euskal produktoreak, sozietateak, AIE, Asociación de Interés, dira enpresa tipo berezi batzuk dira, baina finantziazioan sartuta daudenak ezagutuko dituzte, edo baita ere produktore atzerritarrak erabili ditzazketen pizgarriak dira. Zertarako, kasu honetan, ikus-entzunezko produkzioetan, zertarako laburmetraiak, luzemetraiak, dokumentalak, serieak, ikus-entzunezko produkzioak garatzeko azken finean. Zeintzuk hartu dezazkete diru laguntza edo pizgarri hauek zeintzuk aprobetxatu dezakete? Alde batetik ekoizleak, ikus-entzuneko lana ekoizteko beharrezko inbertsioa egiten duena, lanaren gaineko ekimena eta erantzukizuna bere gain hartzen duen hori, ekoizlea. Egia da, eskubide intelektualaren titulartasun osoa edo partziala izan behar du koprodukzioak daudenen kasuan, eta lehen esaten nuen bezala, haien kasuan, araudi berezi bat dago beraien kasuan, da hori betetzen dutenen kasuan. Eta baita ere, ekoizle exekutiboak ere, aukera dauka, kasu honetan kontratatutako pertsona ekoizleak kontratatzen duen pertsona fisiko edo juridikoa da, besteren ikus-entzunezko ekoizpen osoa edoaren zati bati gauzatzeaz arduratzen da, eta ez du jabetza intelektualeko eskubiderik, baino berak egiten duen gastuengatik ere, pizgarria hartzeko aukera dauka. Zein da kenkarieraren oinarria, eta esango duke, azkenean, nondik kalkulatuko duzu zein izango dan, kenkari horren oinarria, edo nola kalkulatuko duzu hartu dezakezun obaria. Ekoizpenaren kostu osoa hartzen da kontuan, kopiak lortzeko eta publizitatea eta sustapena egiteko gastuak ere, ekoizlea zeranean, exekutiboak ez, baina ekoizlea zeranean bai, eta diru laguntzak baldin badituzu, haien gordinak deskontatu egingo lirateke. Baina ikusten da, oinarrian, gastatu dezunaren kostua izango litzake oinarria, kenkaria hartzeko. Egia da ere, araudi hau egin genuenean, argi geneukan, ezin zela izan, hemen obari bat eman, eta hemen berriro bueltatu ezen gauza bat, ezin zuen horrek izan. Eta horregatik,
muga batzuk jarri ziren kenkariari, eta azkenean, hau muga bat izan leike kanpotar batentzat, baina hemen egin nahi baldin badezu, azkenean abantaila bat da ere. Eta zer esan nahi dugu, honekin gastuak hemen egin behar direla, gastuen kokapena hemen izan behar dela, eta hori garrantzitsua da zenbateko kenkaria izango dezun jakiteko. Eta orduan horra jartzen dut adibidez. 135 eta 50 artean gastuen eta inbertsien kokapena Euskadin ematen baldin bada, 150ko obari bat eukitzeko aukera izango dezu. 150 baino gehiago, jatorrizko bertsio, 150 baino gehiago gastatzen baldin badezu Euskadin, 160ko obari bat eukitzeko aukera izango dezu. Eta hemen, jatorrizko bertsio bakar bat egiten baldin badezu. Euskeraz, gehitu egingo da, jaso dezun 160 horri, gehitu ingo zaio beste 110 bat. Eta horrela, 160ko obari bat lortzeko aukera izango dezu. Gastuak, bere kasuan, lehenengo zatikoak izango balira, 135 eta 50 artean, 150ari 110 gehituko litzaioke. Hau da, 160 edo 160ko obariak eukitzeko aukera izango litzateke euskaraz egiten baldin bada eta euskarazko bertsio original bakarra baldin bada. Muga batzuk ere baditu, ezin da gastu guztiak sartu, muga batzuk jarri zaie. 3 milioi euro dira serien kasuan, eta 10 milioi euro beste laburmetrai edo luzemetraien kasuan. Eta beste betekizun batzuk ere guretzako garrantzitsuak zirenak, kultura ziurtagiria lortzea, hau da, uste dugu kultura departamentuek, gainbegirada bat bota behar diotela proiektuari, eta ziurtatu, proiektu hori euskerako edo euskerazko produkzio bat dala, batzutan zerbait beste hizkuntza batean agertzen delako, edo euskerazko bertsio bat dala, kopia berria eta egoera ezin hobean Euskadiko filmategian utzi egin behar da. Titulartasuna, 3 urtetan mantendu egin behar da, ez izateko orain egin eta horrengoan saldu eta joan. Eta, baimena eman behar da, kenkari hori jaso dezula zabaltzeko azkenean, Europarekin ere akordi baten bidez, kenkari berezi bat sortzen danean, azkenean gardentasunaren baitan eskatu egiten da ez publizitate hori. Komentatu dizuen bezala, beste bigarren kenkari bat ere, pizgarri bat sortu genuen araudia onartzean, eta araudi kasu honetan ja ez da, luzemetraiak edo laburmetraiak egiteko, baizik eta zuzeneko ikuskizunetarako pizgarriak dira. Zeintzu diran kenkariaren oinarriak kasu honetan? Zuzeneko koste artistikoak, teknikoak eta sustapenekoak, eta Gipuzkoan publizitatea sartzen da, barne. Zein da kenkariaren portzentaia? Orokorrean 130. Egiten dituzuen gastuen 130. Zuzeneko ikuskizun gastuaren 130. Eta euskeraz egiten baldin bada ikuskizun hori, 140ko kenkari bat izan daiteke. Konbaitatu bezala, limite batzuk daude, muga batzuk daude, eta 1 milioi zergadunekiko izango litzateke. Eta berriro ere, eskatuko genioke kenkaria aplikatu nahi duenai, kultura departamentuaren ziurtagiria, ziurtatzeko benetan ikuskizun hori baldintzak betetzen dituela. Eta gero kasu honetan ere eskatzen zaio, lortzen duen onuraren 150, berriro ere zuzeneko ikuskizunetara bideratu behar dituela. Eta azkenek, eta hirugarren pizgarria aipatu dudan meduan, liburuak argitaratzeko pizgarriak izango lirateke. Kasu honetan eta Gipuzkoan, 105ko kenkaria egongo litzateke, eta 115 igotzen da kenkari hori,
baldin eta aurreko zergaldian euskeraz argitaratzen baldin badezu, zure liburuen 50% baino gehiago. Orduan zentzu horretan, euskerari bultzada berezi bat ematen zaio, kenkariei, kenkari gehiago emanez kasu bakoitzean. Eta horiek dira gaur neuzkenak aurkezteko 3 kenkariak, labur, egia da azkar aurkezten direla, eta edozein zalantza egongo balitz edo erantzuteko prest. Eta bestela, ez balin badakit erantzuna ontsa zuzenean, edozein momentutan ere erantzuteko prest gaude foru ogasunean. Eskarak beraz, Gipuzkoako Foru Aldundiko Ogasun eta Finantza Diputatuari aipatu dizue berak gainera baten batek zalantzaren bat, galderaren bat badu egiteko, bai, Loitzune Txarolak badu. Badabil? Bai. Egun hon Itziar. Eskerrik asko eta nik galderatxo bat. Aukera legoke olako zerbait egitea euskeraren digitalizazioan? Hau da, euskeraz digitalizatzeagatik horrelako zerbait egin ziteken edo beste arloetan. Egia da, ez zeratela lehenengoak eskatu dutela horrelako beste ekimen edo laguntza batzuk bideratzeko aukera ez zate lehenengoak eskatu dutenak. Egia da, araudia aurten onartu dela, eta gainera onartzeko Europako Batasunaren oneritzia jaso behar izan genuela azkenean kenkariak oso garrantzitsuak direlako. Eta momentu honetan horrela diseinatu dira, eta aurrerantzean edo etorkizunean ebaluazio bat egingo da, ikusiko dugu nola funtzionatu duen, eta ikusiko genuke beste alor batzuetara zabaltzeko aukera egongo litzateken edo ez. Baina egia da, araudia aurten onartua izan dela, eta oraingoz ez dugu espero aldaketarik egitea. Baina, sugerentzia jasotzen da, eta aurrerantzean gure lanetan eta ebaluaketetan, ikusiko bagenu beharra ere, planteatuko genuke. Ederki. Laguneko ordezkariari erantzun dio beraz, Foru Diputatuak beste galdera, jadokizun, ekarpenik, baduzue? Bai, bada? So I've been talking about the audiovisual producers. What about the language industry, the digital language industry? What do you mean with the language industry? This translation of contents, and are they also included in the tax incentives? Well, all the costs are included in the tax incentives. Gastu guztiak daude sartuta, orduan horretan ere itzulpen gasturen bat egongo balitz, baita. Baina egia da, euskerako pizgarri gehigarria eukitzeko, euskeraz grabatutakoa, euskeraz originala eta euskerazko kopia bakarra izan behar duela. Hori bai, baina beste hizkuntza batetan grabatuko baldin bazenu eta hori baldin bada gastu horietako bat, nik uste dut ez dagoela gastuak hartzen dira, markatuta daude zeintzuk diran, baina berez produkzioaren gastuak hartzen dira. Orduan, euskeraz edo erderaz egiten baldin bade, bi hizkuntzatan egingo bazenu, ez dezu euskerako pizgarri gehigarri hartuko, bi hizkuntzatan eginda dagoelako, baino itzulpen gastuak edo sartuko lirate. Ederki. Besterik? Bai? Itziar Agirreri, Gipuzkoako Foru Aldundiko, ez, bada beste galdera bat. Ikusten da fiskalitateak interes berezia pizten duela, aurrera mesedez. Is there a difference between film or movie production in the classical sense and, for example, influencers who are also producing audiovisual content for the internet, for social media or something like that? So is this the same technically, or is it in
in the sense of the taxes, a different thing? Nik uste dut Euskadiko filmotekan eta gordeta egon behar dan gauza bat izateko edo kultura departamentuaren oniritzia izateko ez dut uste influencer batek egiten dituen grabaketak nahikoak direnik. Nik uste dut horria filmategian eskatzen diran azkenean ikusentzunezko industriak garatutako edo onartutako produkzio bat izan behar dela, ez? Ez dakit influencer batek dokumental bat egiten baldin badu, baina nik uste filmategian gordeta egon behar dan momentuan, azkenean ezaugarri batzuk bete behar ditu grabaketa horrek. Bada beste galdera bat. Egunan, badire 6 bat urte edo Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasunak sustatuta, Langune eta Euskalgintzako zenbait eragileek lanketa bat egin genuela, Ogasun Sailarekin lan munduan euskara sustatzeak horrek ere pizgarriak edo edukitzea. Ez azkenean industrian IG berrikuntzak edo ingurumenarekin lotutako hainbat pizgarri fiskal edo daude eta behar bat edo ikusten zen euskara lantresna izan zedin hori sustatzen zuten enpresai ere nolabaiteko zera ez. Erdibidean gelditu zen lanketa nuke, erabat errematatu gabe edo, eta hor bai ikusten zen azken batean fokoa nola baitez, enpresen garapenean edo zera, eta hor hizkuntzek, eta hizkuntzen irabazia ere hortik datorrez, esan nahi dute industrian edo ekonomi sektoretan hizkuntza lantresna izateak, horrelako pizgarri bat sortzeak, pixka zertifikazioaren arazoa sortu zen, ez hori nola bikain bat nahiko izan daiteke edo ez, edo beste pizgarri batzuekin alderatuta, zer nolako ezaugarriak beharko lituzke pizgarri berri batek esan dute emagun hizkuntzarenak, ez? Ze baldintza beharko lituzkete, zertifikazioa zaratago bada bestelako zerbait erabakigarria edo kontuan hartu beharko litzatekena horrelako pizgarri bati leku egin ahal izateko ez? Pizgarri bati lekua egiteko edo ez azkenean da erakundearen edo lurraldearen politikak nora eraman nahi dituzun arabera, ez? Azkenean, zuk dauzkazun helburuak lortzeko, ez? Dauzkazun modu ezberdinak horiek aurrera eramateko. Izan daitezke diru laguntzen bidez edo izan gaitezke zerga pizgarrien bidez. Askotan, hobegoa edo hobetxi egiten da, ez? Gastuaren bidez egiten diran politikak eta diru laguntzen bidez egiten diran politikak. Eta beste kasu batzuetan, egokia ikusten da zerga pizgarri bat ezartzea. Nik uste euskararen munduan eta enpresaren munduan da hor, ez dakit zein izan zen oindala 6 urteko azterlana, baina horrela pixkat gainetik ikusita, nik pentsatzen dut ez, seguruenik egokiagoa ikusiko zala diru laguntzen bidez, gastuaren bidez egindako laguntza bat. Azkenean, pizgarri bat ematen dezunean, ikuskari bat, ogasunean aditua dan ikuskari bat, gero jakin egin behar du oari hori ondo aplikatzen, horretarako eskatzen dira ziurtagiriak, horretarako eskatzen dira kultura departamentuaren ziurtagiriak edo I+D edo horrelakoetan egiten diran pizgarrietan horregatik eskatzen dira departamentu ezberdinen ziurtagiriak, azkenean ziurtatzeko zuk egiten ari zaran lan hori benetan ogasunak nahi zuen helburuarekin egiten ari direla, ez?
eta ez dakiten dela 6 urtetako lan hori nola geldituko zen, baina nik pentsatu nahi dut seguruenik gastuaren aldetik hobetsiko zala bidea. Baina beharrezkoak dira ziurtagiria eukitzea kasu horietan, eta egin den gastua nola egikaritzen den. Eta badago behar bada beste figura bat, agian aipatu ez dena, mezenazgoarena ere bai, eta hor euskarak ere badauka, ez? Hori da, gaur ez detekarri hemen mezenazgoko araudia, baina mezenazgoko araudian ere pizgarri berezi batzu dauzkagu, kasu horretan ja, ez? Mezenazgoa egiten duen enpresak, ez? Doaitza egiten duen pertsona edo enpresentzat, ez hobari bereziak, eta kasuan ere kulturako mezenazgo arau berezi bat dago, eta baita ere, foru aldundiko departamentu ezberdinek erabakitzen baldin badute aktibitate edo ekintza berezi bat, ez? Berezia dela eta behar duela, ez? Plus hori, ez? Edo behar duela laguntza berezi bat, mezenazgoko arauak ere ematen dizu aukera, ez gehigarri bat edukitzeko zure hobarietan. Bai? Tira, eskerrak emango izkizugu. Itziar Agirre, Berri Otxoa, Gipuzkoako Foru Aldundiko, Ogasun diputatua, mila esker ikusten da, pizgarri fiskalek interesa piztu dutela eta segidare emango diogula. Mila esker, gaurko azalpen guztiok emateagatik eta kongresuan parte hartzeagatik. Eskerrik asko Itziar. Euskarazko pizgarri fiskalei buruz hizketan ekin diogu kongresuaren bigarren eta azken saio honi, eta orain segidan bestelako azalpen mota bat egingo diogu tarte, dialogatuagoa izango da, eta orain honetan gainera, musika industriari, euskarazko musika industriari, eta honek euskal ekonomian ekartzen dituen onurei buruz ere arituko gara, eta hasteko eta ben, Olatz Salvador, ezaguna duzu ezta, txalobero bat, aurrera Olatz. Eta eseri egingo gara, orain honetan jarlekuan hartuko dugu toki. Olatz, aipatzen nizun, gaurko ez, hizketaldi honen pixka bat helburuak hauek zirela, ekonomian, ze askotan, sortzaileok, sormenean kokatzen zaituztegu, pizgarri fiskalei buruz ere klase magistrala ere jaso berri dugu. Sormena eta fiskalitatea, badatoz, gertu izaten dira, baduzue berririk sortzaileok. Bueno, harremanetan egon margera noski behintzat sorkuntza hogi bide izate aukeratu dugunok horrelako gaiekin, azkenean horrelako gauzen menpe ere bagaudelako. Gaurko solasaldiaren izenburua gainera, Euskadin rock and rollak ez du dirurik ematen. Hala da? Hala zen? Kasoz kasu pentsatzen dut, nik uste dut leno diru gehiago eman zuela, orain industria asko aldatu dela, eta denok dakigu ja diskoak diskoen salerosketa eta hori guztiz galtzen ari dela, iaia guztiz, eta beste formula batzuk topatu beharrean aritzen gerala, baina streaming plataformek eta musika kontsumitzeko edo entzuteko eraberriek ez dutela asko laguntzen. Bide honetan, galdetuko dizut, hasteko eta behin, eta gaian lurra hartuz, hizkuntza gutxituan ekoizten den musika industriaz, ezta? Kongresua ere, hildo horretan ari delako garatzen. Sortzaileok ekonomian duzuen abiapuntua. Akaso, ez da ez, elkarrizketetan, ohiko abiapuntua izaten, ez? Inpaktuarena ekonomian, baduzu kontzientzia, nola ikusten duzu hauzia? Egia esan, ez dakit hemendik zenbatek ezagutuko nauten, baina nik nire kasuan ez daukat nire burua artista onditzat edo ekonomian eragina daukan artistatzat, ez? Pentsatzen dut, bai Euskal Herrian, baina batez ere hemendik kanpo badaudela ekonomian eragin asko handiagoa eduki dezaketenak, eta egia da gu euskal musikaren industrian aritzen geranok ere ez gaudela inoituta mainstream izatera edo masak mugitzera. Naiz eta badagoen, ni baino askoz volumen handiagotan zenbaki aldetik batez ere mugitzen den
mugitzen den artistarik ere. Akaso, txikitasunetik ere, aipatzen diralakoak, ez, ausardia edo behintzat kontzientzia, edo behintzat ez dakite hori izan daiteke. Apaltasun hori, gehiezko apaltasuna ere, edo benetan uste duzu ez duela halako inpaktua. Bueno, badago proiekturik eukiezakena inpaktu handiagorik ez, badago, estadioak edo areto handiak betetzeko gai den euskal artistarik euskara hutsean arituta, egia da salbuespenak direla esan dezakegula. Eta euskararen bideak agian nire esperientziaren arabera behintzat beste leku bat eramaten gaitula, edo beste leku batzuetara, eta gure txikitasun honetan ere badaudela zirrikitu batzuk harakatu ditzakegunak. Aipatu duzu, akaso, gaur aretoan, Europa osotik, tokien batetatik ditugula aditu eta gonbidatuak, zentzu horretan, akaso gu jakinarren, euskaraz hasi zara, euskaraz bizi, euskaraz ekoitzi, hau jakina da, erantzuna, akaso, euskaldunongan, baina hasieratik argi izan zenuen, zure sormena, euskarazko sormena? Ez dakit eunera argi, baina bai, konbikzio oso sakon batetik egin izan dudala beti, eta nire ama hizkuntza euskara den aldetik egia da kontrako agian traizio bezala bizituko nuela, ez nire buruarekiko, eta jaso duanarekiko, eta hor daukadan ondarearekiko, pentsatzen dute ardura batzuk ere baditugula. Egia da, aldi berean ez naizela sentitzen ere euskararen salbatzaile, baina bai kontraesan handi bat irudituko litzaidakela nire kasuan euskaraz ezaritze hori. Hori, beraz, ez dakite nozioz, barnetik, sentitu duzu euskaraz ekoizteak mugak jarri dizkizula? Lehen esan dakoari jarraiki, sentitu dut beste bide batzuetatik eraman hauela, hau da. Finlandian egon naiz Euskal Jaialdi batean, Italian egon naiz Udine izeneko eskualde batean bertan hizkuntza gutxituen dekin lotutako jaialdi bat osatzen delako, Japonian ezagutu dute euskaraz aritu den jendea, berriki Bartzelonan izan gera euskarazko podcast baten bitartez bertan emanaldi bat egiten eta ezagutu nuen besteak beste pertsona bat alemana dena jatorriz eta euskara ikasi duena. Orduan, uste dut euskararen mugak guk uste baino agian guk geuk jartzen zizkiogola mugak gure txikitasun konplejo hortatik eta badagoela interes bat euskararekiko mundu mailako leku askotan. Jendeak jakin mina handia daukala eta balio handia ematen dioguna baino handiago agian. Eta horrek ere indartzen hau eta laguntzen dit sinistera daukala bere balio hori ez. Batzutan agian ekonomikoki ekonomia hutsari begiratuko badiogu agian desberdina izan daitekela, baina aberastasun hori ere neurtzeko beste parametro horietan fijatzen bagera oso aberatsa izan daitekela. Zentzu horretan, aipatzen duzu, euskara edo hizkuntza gutxitutzat hartutakoen zirkuitu propioak ere egon badaudela, ez? Geurean nazioartean, hizkuntza gutxituen ekoitzitako musikaren berririk baduzu, ze egia da, garaiotan, abesti bakarrak, askotan jasotzen ditugun, ez? Garai bateko diskoak izan barren abesti bakarrak, baina esate baterako euskaraz eta katalanez ekoitzitako abestiak, orain aste gutxi, ez? Euskal ekoizleak, katalanak, bi hizkuntzak batuta ere entzuten ditugu abesti berean. Zeren aurrean gaude, horre antzematen da, halako berrikuntza bat? Izan daiteke eta justu orain hori aipatu dezula, badago artista katalana bat, Judith Nederman izenekoa, eta orain atera du euskaraz eta katalanez osatutako epe bat, eta ni ibili naiz bertan itzultzaile lanetan, eta euskarazko sorkuntza prozesuan, eta abesten ere bai ez, orduan, bai ikusten ari naiz, saretze bat euskara gutxituen artean, eta jakina da hemen badaukagula aliantza sakon bat herrialde katalanekin, Galiziako herrialdekin ere bai, eta orain ari dela asko egikaritzen, agian leno egon zitezken beste erabateko muga politiko batzuk, eta orain
ikusten da beste muga batzuk zabaldu direla eta beste interes bat pizten ari dela. Berriki Madrilen izan ginen ere, izan nintzen idazle, aktore eta euskal kulturarekin lotutako pertsona desberdinekin, eta literatur jaialdi batean izan ginen, Euskal Leioa edo izenekoa, eta mendikan beti aipatutako konplejuekin uste izaten dugu ez dagoela interesik euskararekiko, eta egon badago, aretoa beteta egon zen, eta horre ezagutu genuen Madrilgo jendea euskaraz mintzo zena, eta azkenean nik espero dut gora jundaiteken joera bat izatea ere kanpotikan pertsibitzea euskararen balio hau, eta bertan ekonomiari buruz egiten ari garelarik, agian jende gehiagora iristen den momentuan piztea benetan interes hori, eta horrek bultzatu dezakela ere ekonomian eragina izatea, gehiago izan gaitezkelako. Esan genezake, akaso gehiago antzematen dela penintsulari begira, hizkuntza gutxituen arteko ez dakit, alako aliantza bat antzematen da, egungo sortzailean artean, hori ala perzibitu daiteke, ala uste duzu, aipatu duzunaren arira? Bai, hori esango nuke, eta hori azkenean euskara hutsean sortzeak hori eraman gaitzake pentsatzera euskal eremutik kanpo ez daukagula biderik, eta falazia bada, egon badago bidea, eta saretze hauek kriston indarra ematen digute, ikusi dira proiektu askotan azken boladan ere, eta uste dut empatia horrek berak ere laguntzen duela proiektuaren garapenerako motivazio hortan sentitzen ez gaudela bakarrik, ez gerala uste bezain txikiak, ez uste bezain arraroak. Eta atzerriko aretoak betetzeko gaitasunarekin, eta horrek inpaktua badu ekonomian, ez bakarrik bertakoan, baita atzerrikoan ere, ezta? Hori da, eta gainera, onura hauekin lotuta ere, hemen badaukagu askok agian ezagutuko duzue Etxepare Institutoa, eta horren bitartez ere laguntzen dira eta babesten dira horrelako egitasmoak, eta azkenean laguntza guztia ongi etorria da, eta horrere jasotzen dugu beharrezkoa dugun babes hori. Geurera itzuliaz, euskarazko musika industria. Galdera zurrunak dira hauek. Euskarazko musika industria existitzen da? Nola definituko zenuke? Nola kokatzen duzu zure burua paradigma horretan? Olatz? Errealistak izango gera, eta egia da euskara hutsean sortutako musikaren industria iaia anekdotikoa izan daitekela. Bertako musika industria sostengatzen dela asko euskara hutsean ez diren edo euskaraz ez diren egitasmoetan, eta pena da, baina azkenean irisgarritasuna oso desberdina da, eta hemengo industriako zenbaki handienak manejatzen dituztenak, egia da, beste interes batzuk dituztela ez. Badaude proiektu asko noski euskara bultzatzeko sortutakoak, eta industrian ere eragina izan dezaketenak, eta bagaude euskara hutsean sortu eta bertan impactua edo lortu nahiko genukenak. Baina egia da, guke gure burua agian ez degula ekonomiaren eragile bezala hartzen, lehen aipatu bezala. Akaso hori ere ariketa batera izan daiteke, azkenean ekonomia inguruan dugun are bada unerokoan, izan daiteke astapen bat, egia da, euskal musika industria edo zati bat euskaraz ekoizten duena, kasu honetan, bada gai, Barakaldoko erakustazoka betetzeko, esate baterako areto hau beran, kursal jauregia, badira gehiago ere, bada zirkuitu bat, aipatu duzu, penintsulan, atzerrian, tira, ez dakit, eragiteko gaitasun hori, akaso uste duzuna baina gehiago ez alda? Izan daiteke, bai, eta arrazoi dezu badaudela proiektuak eragiteko almen handikoak, eta agian musikaren industriaz gain tekla gehiago jo dituztenak ez, irisgarritasun hau lortzeko, egia da hori gure industriare asko aldatu den honetan demagun sare sozialak eta horrelako tresnak ere ezinbesteko bihurtu direla gure lan hau garatzeko, eta agian jendea fidelizatzeko edo, eta hor formula desberdinak egon daitezkela
pixkat mainstreamago bilakatzeko musika hau. Egia da, eragile guztiak behar ditugula, komunikabideak ere ezinbesteko tresna dira, eta bertan ere, badaudela olako kuota batzuk euskerari dagokionez, naiz eta aukeran pixkate txikiak izan. Baina bai, egia da, azkenean ekosistema osoa osasuntsu mantentzeko eragile guztiek eduki behar dutela garrantzia, eta zuk aipatu bezala badaudela proiektu batzuk lortu dutenak eragin masiboago hau. Bai, ze askotan makina erremintaren 2 urtekoa Barakaldoko erakustazokan mundu mailan ezaguna oso eta kaso ez gara jabetzen. Parera iristeko gaitasunare ere badugula, ez da euskaraz sortuta eta kasu honetan euskal musika industriatik etorri daitezken, jarduerak naiz eta kaso halako, izenburu edo klasifikazioak batzutan balio propioak izango lituzke, balizko musika industria honek badauzka. Uste dut baietz, ez da? Bai, nik uste baietz, euskaraz aritze hutsak uste dut balio batzuen barruan kokatzen gaituela, pentsatu nahi dut behintzat, uste dut autu bat dela eta badaukala militantzia puntu bat, badakigulako industria horrela hitz larriz hartuta edo munstro handi hori bezala hartuta, ez dela bereziki ona edo ez gaituela sarituko euskaraz aritzeagatik, ez? Streaming plataformek sarituko dutena da zenbaki handiak dauzkan proiektu hori, ez? Eta orain gainera gero eta basatiagoa ari da bihurtzen, adibidez Spotify plataformak zigortzen ditu entzule gutxi dauzkaten proiektuak, eta esango nuke 1000 entzule baina gutxiago dauzkan proiektuak zuzenean kendu nahi dituela, ez? Orduan Spotifyrekin badaukagu erronka handi bat, eta lako plataformetekin badaukagu erronka handi bat, ez dutelako saritzen gure lana, baizik eta zigortu, eta guri onura ekonomiko bat ematetik urrun, ze gure streamingengatik jasotzen dugun dirua esan dezakegu limosna hutsa dela, 0, bat dela, ez? Orduan, hortikan urruti pentsatzen dut sortu beharko genituzkela gure espazio propioak hortarako, ez? Azkenean, industria horrek irensten bagaitu eta asimilatzen bagaitu, uste dut desagertu gaitezkela hor, eta ez digula horrek ekarriko soluziorik. Zai, gaur egun, azken batean, industria honetaz ari garenean, zuzenekoaz ari gara, baina noski, baita gerora kontsumitu beharko genuken horretaz, ezta? Horre badago ardura puntu bat, hala ere galdetu nahi nizun esate baterako Spotifyren aurrean, Olat Salvador bakarri doa, nola planteatzen dira alako gauzak, ze azkenean, izugarri handiak diren korporazioen aurrean gaude, nola txikitasun horretatik, nola jokatzen duzue? Hori da erronka, ez? Eta hori, orain iritsi diren honetan, guk ere tresnak sortu beharko ditugu, orain arte ez ditugulako ezagutu plataforma hauen erraiak edo, ez? Eta ez dugu jakin ze trampa diren azkenean, ze troiako zaldi bilakatu diren guretzat. Orduan, musika entzuteko erak kontsumitu hitza ezait bereziki gustatzen, hori, ez? Dakarrelako bere horretan gastatzea edo desagertze hori eta industriak dakarren presa hori kontsumo hori, ez? Azkar entzun eta gero desagertzeraino iristeraino, ez? Orduan, gustatuko litzaiake beste parametro batzutan ulertzea dena, ez? Musika ez kontsumo bilakatzea baizik eta, ez dakit ze beste hitz topatu dezakegun, entzun, erreproduzitu, zabaldu, ez dakit. Beste parametro batzutan, eta baita musika sortzeko abiadurak ere eragiten du gure algoritmoari mesede edo kalte horietan, musika etengabe ateratzen ez badegu gure kalterako izan daiteke eta ez gaituzte sartuko zerrenda famatu hauetan jendeak gure musika ezagutu dezan, orduan, badaude plataformaren logikek sortutako perversio batzuk, ez? Eta nire kasuan behintzat, nire osasun mentalaren alde erabaki nuen logika hauetan ez sartzea, baina egia da estrategikoki ikusten dudala behar bat gu saretzeko, ez, euskeraz sortzen dugun guztiok, eta pixkat denak batera aritzeko hau eraldatzeko
tresnak sortu nahian edo. Digitalki ere saretzeko, ez? Egia Hori da, da. egunotan, atzo esate baterako, burujabetza digitalaren auziaren mai gainean zegoela, eta azkenean plataformek agintzen dute, baina plataforma horiek nondi datoz, edo ze ikuspegi, ez? Ze norabide eta ze hizkuntz politika. Zentzu horretan galdetu nahi nizun, guzti honetan, emakume sortzaileen kasuan, halakoetan, ari gara, nolabait erraldoien aurreko borrokak izan daitezkenak, baina nola dago gauzia? Hizkuntza gutxituan aritzea, emakume sortzaile, musikari, nola parte hartu daiteke balizko musika industria batean emakume ahaldundu gisa? Hau ez da izango ariketa erraza ez da, nola dago kontua? Ez da erraza eta bueno, euskeraz sortzea, euskara sortzen dugunak gutxi bagera, euskara sortzen dugun emakumeak ere gutxiago, ez? Eta bueno, datuek diote, behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan holtzan gauden emakumeok ez gerala iristen, edo 1,5 inguru gerala, ez? Orduan imaginatu hor zeharraro sentitzera iritsi gaitezken. Hor ere bai sentitzen dudala noski badagoela balio bat, eta moldeak ere pixkanaka, esango dugu aldatzen ari direla, emakume gehiago sartzen ari geran neurrian egiteko berak ere aldatu ditugula, eta uste dut, bai diskursiboki eta bai metodologian edo eszenatokian egoteko eran edo uste dut ari gerala molde batzuk aldatzen, gure artean ere saretzen hori justo Euskal Komunitatean lehen esan dudan saretze hori gertatu beharko litzateken bezala, emakume kasuan ja gertatu da eta uste dut iaia biziraupen gai bat izan dela, ez? Eta bai ari gerala elkartasun hortan alduntzen, baina egia da denok pasa ditugulako prozesu komplikatu xamarrak eta ez dela kasualitatea. Ederki, demora agortzen ari zaigu eta azken txanpan sartu horretik, ez dakit baten batek nahiko lioken zerbait galdetu, Olatz Salvadorri, baduzue tartea orain, aukera emango dizuegu. Gustora ari zarete jarraitzen. Azken txanpari helduko diogu. Bai? Bai, bada galdera bat. Buen día, muchas gracias, fue muy interesante la charla. Te quería preguntar si el hecho de hacer música en euskera y no ser parte del mainstream, que digamos que la industria musical del mainstream un poco te obliga un contenido, un formato similar a lo que impone Spotify también. ¿Sentís que eso te da una cierta libertad creativa a la hora de hacer tu música, de escribir tus textos, el hecho de hacer música pero euskera? Euskeraz erantzun dezaket eta gazteleraz? Itzuliko diote, bai. Eskerrik asko galderagatik eta oso interesgarria iruditzen zait. Alde batetik sentitzen dut baietz, askatasun bat ematen digula hain gutxitua izate horrek, baina beste alde batetik ere komunitatean, gure komunitate txiki hontan, nire kasuan behintzat pisu handia hartu dudala iruditzen zait, jendea ari da nire kasuan behintzat nik idatzitako gauzak tatuatzen adibidez. Iruditzen zaidala gauza oso ero bat, eta orduan bai sentitzen dudala ardura handia idazten dudanarekiko, naiz eta zenbaki gutxi horiek askatasun bat eman diezadaketen. Nik garrantzia handia ematen diot idazten dudanari, eta beraz agian izan daiteke nire kasu propioan ez izatea inaskea, baina ulertzen dut bai izan beharko litzatekela espazio askatzaileago bat eta esperimentalago bat. Egia da, ni neurri batzuetan banagoela nire publikoaren menpe, azkenean behar dudalako entzulego minimo bat, eta horrek agian muga batzuk izan ditzakela, agian ezin ditu dela 20 minutuko kanta instrumentalak egin bapatean eta hortaz bizi, baina bai sentitzen dudala neurri batzutan baditu dela horrelako askatasun puntu batzuk. Osaak bai eta ez. Está bien, bueno, muchas gracias. Gracias a ti. Yo represento la comunidad romanche de Suiza, tal vez mi acento no te
no te lo indico. No. Y a mí me parece que sí, que la música romanche, por ejemplo, tiene mucho más sentimiento, mucha más identidad, mucho más mensaje que la música mainstream, que carece de todo eso. Así que después te voy a escuchar, ya te encontré en Instagram. De acuerdo. Gracias. Pues, esan dezunarekin lotuta, agian hemen barrutik ez gara konstiente, baina gogoratzen dut duela gutxi Jorge Drexler sortzaile uruguaitarra ezagutzeko aukera izan genuela, eta berak esan zigun beste komunitate askotan kantak maitasunari buruzkoak diren horretan, eta askotan maitasun erromantiko bati buruzkoak, hemen kasuan kanta identitario asko daudela, eta letra askok identitate bati buruz eta agian existentzialismo batetik sortutako kantak idazten ditugula. Orduan hori oso interesgarria egin zitzaidan, eta agian baliteke horrela izatea eta gu ez konturatzea hortaz. Ederki, badakit galdera gehiago badaudela, utziko dizuegu orain badugu tarte izango dugu kaferako gainera, olatzekin gehiago solasteko tartere izango duzue, badakit badirela galdera gehiago, edo zein kasutan azken txanpara sartuko gara, azken baditut bi galdera, baina izango dugu tarte gehiago olatzekin zalantza edo eta ekarpen edo eta esperientziak partekatzeko. Beraz, denbora gainera etorri zegunez, olatza azken txanpan sartuta. Inbertsioak aipatu ditugu, pizgarri fiskalak, badakite kosta egiten duela, gai hauetaz aritzeak, kontzientzia izateak kaso inpaktu ekonomikoa baduela, sorkuntza jarduerak, kultur sorkuntzak, ekoizpenak, badu inpaktu hori, ez dakite aurrera begira, nola ikusten duzu, batetik akaso konsumoa bera ere, sustatu beharko litzatekeela, baina zeuk akaso horren kontzientzia gehiago garatu eta ekonomikoki gehiago aztertu sakondu beharko litzateke euskal musika industriaren egungo egoera, etorkizuna, garapena, horri harreta jarri beharko genioke, gaur ala jarri diogu bintzat. Bai, noski. Noski garrantzitsua dela, eta gira da duela urte batzuk pentsa ezin litzakela sortzaile batek erabakitzea musika bere gide bilakatzea euskera hutsean sortuta, ez? Hau hemen, historikoki beti musikari uste guztiek gehienek izan dutela beste lan bat bateragarri egiteko sorkuntza hori bera, ez? Eta orain, uste dut, ari gerala horrere alduntzen, eta guk ere erabaki hauek hartzen, eta justo hori sostengagarri izateko behar dugu industria sendotzea, ez? Orduan, bai uste dut bide hori ari gerala garatzen, eta uste dut egiturak sortzen ari gerala. Egia da, hemen Euskal Herrian oso aberatsa dela kultur sorkuntza eta zirkuito asko daudela, eta niretzako faktore garrantzitsuenetako bat izan beharko litzatekela oinarria zaintzea. Euskara sortutako proiektu txiki horiek babestea, hoientzat ere bide bat eginari izatea, justo hor dagolako gure oinarria, gure kulturaren pilareak edo hor behian daudela, ez? Eta adibidez, hemen badaukagu oso ezaguna den feria bat, ez, Durangoko azoka datorren astean urtero egiten den azoka bat, liburu eta disko azoka da, eta erakusleio handi bat da euskal komunitatean sortutako gauzena, ez? Eta horrek ere badaukala horrelako eragin ekonomiko esango nuke indartsu bat, eta hemen badaukagula kontzientzia berezi bat ere gaur egun beste leku batzuetan diskoa saltzea pentsa ezina den horretan, nire kasuan adibidez, ez dakit kontzientzia honek eragin da, eta ez dakit nola, baina diskoa saltzen jarraitzen dudala, eta beraz, eskerrak eman aizkiet hemen euskal komunitate hori babesten ari diren guztiei. Olatzek aipatu duen bezalaxe, bada erakustazoka garrantzitsua, sorkuntza industria lotuta hon daitekena, Durangon ospatuko dena laster, atzerrean ere, eredu badena, azken galdera, trampa, pixka bat, euskal musika industriaren kongresua, akaso euskal musika industriarena edo hizkuntza gutxietuen musika industrien kongresu bat, akaso irudikatzen duzu, egunotan batu garen bezalaxe? Oso interesgarria izango litzateke, bai, egia esan uste zer esana eman dezakela, eta agian guri ere, hau dena berpentsatzeko formulak emango lizkigukela, egia da pixkat krisian dagoela industria bezala, esan dudan gauza duengatik, euskarri fisikoak galtzen ari direlako, eta agian berrasmatu behar dugulako gure burua, Troiako zaldi guzti hauek ja bertan ditugun honetan.
Olatz Salvador, mila esker, gaur geurean izateagatik, hizkuntza gutxituen irabazia, ekonomian baduen inpaktua, txalo bero bat Olatzentzako. Mila esker. Eskerrik asko, Olatz. Olatz Salvadorri eskerrak eman dizkiogu, eta hitzartze solasaldi honen astean, segituko dugu, goizeko lan txandakin, ze gaurko goiz honetan kongresuak aurrera segitzen du, eta hizkuntzen irabaziaren kongresu honetan, orain honetan, holtzara, eskatuko dugu, datozela, mesedez, entretenimendu industriaren digitalizazioa hizkuntza gutxituetan. Hau ere, pisuzko gaia, datozela beraz, Harold Hallmann Danimarkako gutxiengo Alemaniarraren Bundeswehr Nosbergen elkarteko komunikazio burua. Ongi etorria, txalo bat mesedez. Lucio Fernández Ostolaza, kazetaria, kode sintaxiko kidea, Georg Hammer, ekonomian doktorea, eta sorabirazko jokoen bultzatzailea, eta Adam Edwards Tinopolis Interactive enpresako zuzendari komertziala. Eta nire gauzak kenduko dizkizuet. Eskerrik asko, Lucio. Bai, ederki. Tira, zuena da hitza, aurrera. Eskerrik asko. Thank you very much. I am Haro Hallmann, and even before this conference started, I learned something new about myself, no less. My first name, Haro, means proud in Basque, as in Haro Basque, proud Basque. That was a nice and unexpected gift. Thank you. But the topic of the next hour is digitalization of the entertainment industry in minority languages. I am part of the German-speaking minority in Denmark. German is a minority language in many countries, and while it is not a language that is under threat, it does face challenges within our minority communities. For example, when my oldest child was a young teenager, he was, not surprisingly, very much into gaming. The games he played were all in English, and while it was great that this significantly improved his English, it also highlighted a problem. Because I would have been delighted if there had been cool games in German. This isn't just about language learning, but also about the importance of cultural recognition and representation. This is why I'm very pleased to host this most important panel. Our first speaker, Luigi Fernandez, is the founder and project manager of Code Syntax, a Basque internet and tech company created in the year 2000. He is involved in the management of projects for customers and in several Basque language digital and internet projects. The most successful of these is the trivia game, which within the last 5 years has become the most popular Basque language app ever. We are excited to hear more about this. Luigi, the floor is yours. Entzute zait? Bai, ezta? Bai. Bueno, egunean behin aurkeztuko dut, guk egiten dugun joko hau, eta nire kurrikulumean kazetari eta idazle hori beste bizitza batean eta beste gizaldi batean, orain teknologiako enpresario naiz, Elon Musk bezala. Gutxi gora bera, beste soldata kategoria batean, baina hortxe. Egunean behin, once a day, ingelesez, hori esan nahi du, duela 5 urte sortu zen, 5 urte eta erdi, eta datza trivia erako galdera batzuk agertzen dira, 10 egunean, bakoitza 3 aukerarekin, eta asteroko lehiaketak daude, sari batzuekin, zozketaz eta garailarentzat, eta egunero ez da urtean egiten, zehartzen ditugolako oporraldi batzuk, eta gero sasoi batzuk antolatzen dira, 10-12 astekoak, eta orain gaude bat, gabonetan bukatuko dena, eta hor ere badaude beste sari batzuk, denboraldiko sailkapeneko sariak.
hau sortu duena gure enpresa da, Eibar dago hemendik Donostiatik 30 minutura, segun nondik irtetezaren Donostiatik, 24 langile momentu honetan, 25 urte betetzera goaz datorren urteko martxoan. Software librearekin lan egiten dugu, batez ere Python programazio lenguaian. Egiten ditugu webguneak, aplikazioak, ad hoc proiektuak, eta bezeroak ditugu, industrian, administrazioan, euskararen munduan ere bai desente, baina batzuetan egiten ditugu geure buruarentzako proiektuak ere bai, eta egunean behin alakoa da, ez da bezero batentzat sortua, baizik eta geure buruarentzat erantzukizun sozialaren parte, nola izateko euskararentzako ere bai, ala sortutako proiektu bat izan zen. Beste aplikazio eta batzuk ere egin ditugu. Aplikazioen munduan, hor dauzkagu batzuk, aditzekin jokatzeko gauza bat, Euskal Hedabide bat jarri dugu, Kanal Dude, Wikipediaren proiektu interesgarri bat, Txikipedia, Euskarazko Wikipedia duena horren aplikazioa ere geuk egina da, eta beste adibide batzuk, Gurot, beste joko bat da, kasu honetan, Bizkaiko udaletako euskara zerbitzuen tako dagoen joko interesgarri bat, nire iritzez. Eta egunean behin zer da, 10 galdera egunean, eta batzuk dira munduko kulturakoak, zinekoak ikuste dituzu eta beste batzuk dira Euskal Herriko pertsonaiak, eta beste batzuk dira matematika asmatu behar duzu zenbat kubo dauden alakoan. Eta alako ala agertza dizu denborarekin eta lehiatu hartzara baita ere ez bakarrik asmatzen. Denboraldikako tope bat eduki genuen, ze sortu eta eta denbora batera pandemia izan zen, eta pandemian etanak itxita geundela 80.000 erabiltzaile izatera iritsi ginen, eta gero pixkatola bera joan da, baina 5 urte tardiren ondoren ere gaur segurazki 40.000 lagunek jokatuko dute. Eta, hola jarraitzen duen bitartean, datorren urtean ere, norbaitek iragarri nahi badu, gu prest gure espazioak saltzeko. Marketingin, berda? Ez da Wordle, ez da egunean erronka bat agertzen dena. 40.000 lagunek bakoitza jasoko du gaur 10 galdera desberdineko sorta bat. Eta egin matematika horrek esan nahi du milaka galderako datu base bat dagoela atzean. Eta ez dira bekadun esklabuen bidez idatzi eskuz, baizik eta gehienak programazio metodoen bidez egin dira. Katy Perry Wikipediatik ekarria dago, adibidez, argazkia ere erabilgarri da, beraz, argazki librea da. Letra zopak sortu dira programa informatiko batekin, sartu 4 edo 5 letrako hitz bat, eta gero osatu gainerakoak euskarazko letren probabilitatearen algoritmo bat sartuta, eta IMDb interneteko filmen datu basetik ere datuak ezkargatu dira, eta gero galdera mordo bat sortu. Honi itzaio adimen artifiziala deitzen, honi itzaio programazio ona. Nien ez informatikaria, baina lankide azkarrak ditut, haiekin lan egiteko sorte daukat. Estadistika batzuk, denboraldi hasiera bakoitzan zenbat erabiltzaile gehitu diran, eta zenbat talde, 40.000 lagunen artean lehenengo geratzea zaila da, baina gauza bat dauka jokoak, eta da taldeak antolatzen dira, eta 40.000 talde baino gehiago daude, familia taldeak, lagun arteak, bulegokoak, eta hor batzuetan aukera egon daiteke lehenengoen artean geratzeko. Taldekako lehian dago grazia, 40.000 lagunen artean daude berezitutako obseso batzuk eta haiek irabazten dute beti. Hori da gertatzen da. Zenbaki batzuk eman dizkiguzu emateko, hor 0 bat gehitu zait, baina gutxi gara bera. Astero 250.000 partida jokatzen dira, horrek esan nahi du
2,5 milioi galdera erantzuten diala, ezagutzaren datu hase bat ere badaukagu, baki guzen bat euskaldunek dakiten Tuvaluko hiriburua zein dan, Funafuti, dakizuen bezala. Eta, bueno, notifikazioa bialdu eta jenti mordo batek konektatzen du, hori ere ikusia daukagu. Estadistika batzuk, ez dugu datu askorik ateratzen, baina hauek Googleen zerbitzu bat, Google Analytics ematen digun zerbitzua da, adintxikikoak ere jokatzen dute, basak Googleek ez duz filtratzen du datu hori, baina neraben artean ere jokatzen da, joko zuri bat da, ez dauka eduki okerrik, nolabait esateko, gero beste proportzioa, Android 5% bat da iPhone bakarrik, hau da Euskal Herrian daukagun aberats proportzioa, 5 lagunetatik bat, eta egunean behin jokatzeko euskara jakin behar da. Baina, gure konektatu dauzkagun telefonoen 15% bat bakarrik dago euskarazeko ziburutetua, eta hori da, gainera, Android guztiak euskaraz jarri daitezkela gaur egunean, baina castellanoz daukagu hemen gehienok, nik ez, ni militanteki euskarazko telefono bakat. Beste formatu bat ere badauka egunean behin jokatzen da, baina bakoitzak nahi duenean, baina dauka partida simultaneo bat aldi berean jokatzeko modu bat. Egin izan ditugu, YouTubetik ere egin dituen pandemiaren garaian, eta evento batzuetan egola ere antolatu izan ditugu. Xare jardunaldiak dira adibidez gauza bat egiten dana, eragin elkarteak egiten du herriz herri, eta bihar elkartuko gara adibidez errenterian, segurazki errenteriako institutuetako eta inguruko institutuetako 400 bat gazte jokatuko dute, olako partida simultaneo batzuk, gauza kanberro bat izaten da, zaratatxua, eta baina, interesgarri izaten da. Eta telebistan ere eman izan dugu gauza hau. Egin dugu zuzeneko partida bat telebistatik, 3 bider egin da, baina produkzio zaila da, garestia, lehiaketak ez dira sekula zuzenean egiten telebistan, era honetako quiz jokoak behintzat, eta hala ere, juntatu ziren 25.000 lagun gutxienekoan, eta 28.000 ere bai batean, eta baina produkzioa zaila da, eta 3 bider egin da gero ez digute berri deitu. Ondo funtzionatu zuen, baina pixkat ez dago segurtasun sarerik trapezioaren azpian, zerbait failatzen badu, akabo, ez dago. Baina, bueno, zeintzu dira honen arrakastaren gakoak. Katy Perry ikusi dugu, baina Katy Perry batzutan agertzen da, kultura orokorrez aparte, gakoa da batez ere, ez bakarrik euskaraz dagoela aplikazioa, interfaze askorik ez dauka euskaraz edukia. Edukia, atzo lehendakaria goratu zigun, Nelson Mandelak esana, hitzegi oso norbaiti bere hizkuntzan eta bihotzera iritsiko zaio. Eta nik uste dut hori dela. Eduki horrek emozionalki konektatzen du erabiltzaile basearekin. Eta orduan Katy Perry jarri dugu, baina bertako gauzak ere bai. Letra sopa bat edo zer gauzakin jarri daiteke, baina euskarazko hitzak aurkitzeak, plus txoro ekstra bat badauka. Orduan, eta baita ere, hizkuntza joko asko dago. Ez bakarrik letra sopak, baizik eta osatu ezazu bertso hau, anagramak letrak nahastuta asmatzeko zein dan azpian dagoen hitza. Euskalki kontuak ere bai, dialekto batean hola da, baina Ipar Euskal Herrian beste horrela esaten da, eta holako jokoak eta grazia dute. Alegin bat ere egiten dugu galderak sortzeko, programatikoki, baina batutan euskaz eskuz ere bai. Gaur adibidez, eroriko da, hizkuntzen irabaziari buruzko galdera bat, espero dut, asmatuko duzuela, hemen zaudeten ogintzatu. Eta babesleak ditugu, eta babesleak ere sartzen dituzte galderak, ez? Eta babesleak ditugu, dauzkagun zenbakiekin, uste dugu, asteroko eta demoraldeko babesletza horiek komertzialki errentagarriak izan daitezkela. Horra adibide batzu, banku bat, elektragailuak saltzen dituen, egiten dituen enpresa bat, eta azoka bioteknologiko bat. Holako zerbait. Erabiltzaileak pozek daude. Hau da,
trend berezi bat, ikusten dugu Twitterren ia astero erdarazko institutuko komentario txoroak erderaz egunean behin jokatzen duen jentearenak. Eta hemen lagun Sorabioek barkatu, baina txiste lokal bat sartuko dut. Gure soziolinguista adituenen arabera, galdetu ezkero Kike Amonarrizi izango dizu, hau oso ona da. Eta galdetu izkero Iñaki Jurrebasori izango dizu, hau gloto eriotzaren hilkanpaiak dira. Baina biak ados daude, eta biak oso dituak. Barkatu, bukatu da txiste lokala, itzultzen naiz eduki orokorrera. Esportagarria da egunean behinen esperientzia. Saiatu ginen katalanez, edukia lokalizatu genuen, hizkuntza kontuak sartu genituen, un kopa aldia, izena eman genion, baina ez zuen exito handirik lortu. Eta bi denboraldi egin eta utzi genuen, denbora dirua altzen genuelako. Baina bai, erantzuna da bai, bada esportagarria, baldin eta baldintza batzuk betetzen badira. Behar duzu, unkopaldia katalana guk geuk egitea erabaki genuen, ez genuen lortzen behar ziren gauzak. Eta behar dian gauzak dira partaide lokal bat, marketinga egingo duena bertan, eta jakingo duena nola iritsi merkatu horretara, eduki zaintza edo curation esaten dan hori ere bertako jakintza egin egitea hainbeto hobea da, eta aurrekontu ere behar da, baina horretarako aurkitu genuen Galesen partner bat eta budget edo aurrekontua jarriko zuena, eta horretaz ere hitz egingo digu hurrengo hizlariak Adamek. Eta hauxe da, esateko. Bueno. Thank you, Luigi. And as you mentioned in the end, I think we are hearing about some of the exportability possibilities. And we're hearing that from Adam Edwards, who is the commercial director at TINIT. And with 22 years experience, Adam, you are responsible for the digital agency arm of the Tinopolis Media Group, which is based in Wales in the UK. And TINIT produces video games, e-learning, and editorial content, and you manage the key relationships with your global portfolio of clients, including Warner Brothers Discovery, the BBC, the UN, and corporate brands just like Jaguar Land Rover, Honeywell, and H&M. Central to Adam's work is the innovation of user experiences and interfaces, blending technologies and content to deliver the maximum impact for the audience and value for money for the client, no less. Adam, we are looking forward to your presentation. Thank you. Thank you. Good morning, or bore da, as you say in Wales. That was a big intro, thank you. So I'm going to speak quite quickly because I'd like to show you a little video if we have time. Hopefully we're running to time. Yes, I'm Adam Edwards, the Commercial Director of TINIT. So TINIT is an integrated digital agency. What that means is, for us, we produce technologies and content. We think, especially with promoting and nurturing language learning and preservation of language, it's quite important to do both together. We're based in Wales, quite proudly based in Wales. We do have offices in London as well to help with the other group work that we do, but 90% of our base is in Wales, in a town called Llanelli. We're, as you mentioned, part of a broadcast media group, which is 14 companies. These are predominantly TV production companies. So I think it's important to give you a little bit of context of the landscape in Wales with regards to the language. So we're just over 3 million people, of which we have 850,000 approximately who can speak Welsh. But more meaningfully, around 300,000 who use Welsh daily. I've heard this a couple of times yesterday in terms of it's an important statistic to compare.
So we're working, we don't know the latest numbers, but there's a lot that's happened in the last year, which we're quite optimistic about for the next set of stats. We are increasingly devolving from the rest of the UK, so we are trying to preserve our culture, and as a part of that, language is probably our most powerful tool. There's a stated ambition within government in Wales to reach 1 million speakers by 2050. You notice the asterisk on the speakers is to increase the 300,000 to 1 million. That's what we're trying to do. It's a big ambition, but there's a lot of investment into it. We also have, within education, a new bill going through government, which might sound a bit strange to a lot of you in other countries because you're already doing this, but we are trying to achieve language equivalence in education, so we would be looking to teach for the first time bilingually equally through Welsh and English medium, whereas at the moment you predominantly learn through English or through Welsh. And another important point to make is on employability. So another example of where government are really pushing is that for public sector jobs, your level of competency in the Welsh language will be an important factor in going for a job of that nature. So, as you can tell, investment in Welsh is quite high, so this is a positive story. There is quite a lot of money available, but the responsibility on delivering the use of that money is just even higher. This is, particularly with public money, the interpretation of success on delivery can be quite varied, particularly when you're talking about entertainment, dealing with big brands, high quality output. So the responsibility on the use of that money is really, really high. And we believe collaborations and partnerships are absolutely critical in that. So the people we work with, and this wasn't by strategy or design, it's evolved for us as a company over the last 15 years, are broadcasters, government, universities and colleges. These are the 4 groups of key stakeholders that we believe all working together, both financially, strategically, and from a marketing perspective, gives us the most impact in terms of language learning within the work that we do. So I have 2 collaboration examples, Cwis Bob Dydd and in Lliwbrawg Celtiad, which is our Celtic roots. So the first example, Cwis Bob Dydd, is the Welsh name for the quiz app that my friend Louis has been telling you about. So really, I'm only here today because I met Louis, travelled out here to Basque Country 2 years ago, and we got talking as a result of our 2 native language broadcasters networking. So we just met, and we discovered that actually what Louis Chito and his company were doing was working really well, and there were characteristics to the app that would work well in Wales. So we thought we'd give it a go. It was a bit strange because we work in different technologies in terms of the coding languages, but we worked together to develop a way of reskinning, repopulating some of the content for the programmatic questions, and then setting up an editorial and marketing team to run the format in Wales. The numbers aren't as high, but we're in year 2 at the moment. But we've reached 20,000 users, and more importantly, around 7,500 daily players. And that's the key number because it's become habitual for these people to engage with the language in a fun way, in an accessible way, through the app every day. We even have what we call a midnight gang, because there's people who go on, because you start the quiz at midnight. So to get to the top of the scoreboard, people go in to try and be the first to play, just so they can be at the top. Then they screenshot the fact they're at the top, and then they share it with their friends. So there's all sorts of crazy things going on. We also have, by accident, a question, which is which lake in Wales is this? And it shows you a picture of the lake. It could be absolutely any lake, anywhere. You would never know, because it's just water at a sort of surface level. So we thought this was a bad question, but actually it created a real fuss. Became quite fun. So the impossible questions became a really fun way for people to engage. So they're
they're kind of almost forgetting about the language, but because other people who don't speak or use the language have heard about it, it's bringing new audiences into the language, which our sponsor is S4C, and as a result, it's bringing them into more broadcast content. So we're looking to the future to start to produce next year, hopefully, a live-streamed presented show through YouTube, and that means people can play along on the app whilst consuming more content through social. So the second example is Our Celtic Roots. So this is completely different in one sense. It's again commissioned by the broadcaster Esbedorec, or S4C in Wales. I wanted to talk about this one because this was something that was funded by 6 local authorities, 3 in Ireland and 3 in Wales. And the idea was a tourism campaign to promote the lesser-known places in West Wales and East Ireland. So all the local authorities put a little bit of money in each to run the campaign. We then took that campaign to Broadcast. Broadcast got involved, and we created a 6-part series, 6.5 hours on YouTube, which did very well. And it's trilingual production, so you see the guy there, his name's Ryland. He's Welsh first language, father of 2 daughters, living in Ireland, and his daughters are Irish first language, and they are now currently learning Welsh. So they go on a little tour of Ireland and Wales, learning about the history and the links of the language. But this only came about because we had some digital technology in the first instance, which could bring the audience to the broadcast production. So it's a lovely collaboration, bringing together 2 broadcasters, so TG Caja, S4C, and 6 local authorities. So it's a really good example, I think, of how these collaborations of technologies and partners you maybe wouldn't normally put together can give you much more impact overall for the delivery. So the summary of that really is that together very much is stronger. And I'd just like to show you briefly, I won't play all of this video because I think I'm probably running over, but it's an unexpected collaboration. And unfortunately, the subtitles aren't working, so you won't understand the story because it's in Welsh. But I'll just play a bit, and then I'll explain afterwards. Does neb yn ei nabod o, mae'n 1,600 o flynyddoedd, a'n amser hir i'r po. Ond aeth Magnus Maximus o Gymru, yn y flwyddyn 303, a'n gadair yn genedl gofod, a heddiw It goes on. Oh, thank you. So
the reason I wanted to show that, again, is I think it summarizes quite a lot of things in terms of collaboration. So the song is called Mawahid, which means we are still here. And it has a meaning in many ways because firstly, it's been adopted by football fans of multiple generations. It's obviously a Welsh language song. It means we are still here in terms of the latter stages of a tournament because we normally get knocked out. We're still here as Wales. Again, talking about the devolution and Brexit. We're still here as a language, and we're still here in Europe. So it's wonderful, really, because it's been adopted, and because of the blend of technologies and media, young people are also learning about the strength of the song in terms of the history of Wales and the history of language. So I think it's a really important example of how these collaborations can be really powerful. So Welsh is now actually in fashion. So young people are using the language because they're catching on to it because of songs like Mawahid. And that fashion, I think, is such a powerful tool, again, for preserving and growing the language. But you have to be really careful because fashions are fashions. They don't last that long. So what we have to do is capture what's going on, capture the moment, and to preserve and build on this sort of step change in language, wrap around it with all the other things we do. And I think that was just an important, poignant way to end the presentation and say, Ysgyrich Asgo. Diolch. Thank you, Adam, for your presentation, and thank you also for the video. I think it was very powerful and emotional, although I didn't understand a word. That was great. So we are going to the third and last of our speakers. Dr. Jörg Hübner is the head of the Rapaki project group. He holds a doctorate in economics and has held specialist and management positions in both private companies and public sector organizations. His areas of specialization include marketing, communication, public relations, and product and service management. He will tell us more about a game that I think would have caught the attention of my then teenage son. Jörg Hübner, wir sind sehr gespannt. Bitte. Ja, vielen lieben Dank. So, ja, meine Damen und Herren, auch ein herzliches Hallo von meiner Seite in die Runde. Ich freue mich heute als Vertreter der sorbischen Minderheit, euch unser Spiel vorzustellen, unser Projekt. Und das ist jetzt natürlich ein bisschen schwierig, weil Adam so ein Fußballvideo gezeigt hat. Ja? Und Fußball ist ja immer was sehr Emotionalisierendes. Aber ihr werdet sehen, dass auch unser Spiel etwas sehr Emotionales sein kann. Ich stehe jetzt zwischen euch und der Kaffeepause, glaube ich, und ich werde mir jetzt Mühe geben, letztendlich diese so gut wie möglich zu überbrücken an dieser Stelle. Einmal die Frage in die Runde, wer spielt von Ihnen, wer spielt von euch eigentlich Videospiele? In der Freizeit, so Hände hoch, bitte, in der Freizeit im Homeoffice, ja, also am PC, was Konsolen betrifft. Was Smartphones betrifft, haben wir gerade auch schon was gehört, was Tablet-PCs betrifft, naja, könnte ein bisschen mehr sein, vielen Dank. Ja, aber dafür bin ich ja da. Vielleicht spielt ihr dann am Ende unser Spiel Krabat, um was es heute hier gehen soll. Krabat ist ein Point-and-Touch, Touch-and-Point oder Click-and-Touch Abenteuerspiel, wo man mit einer Figur letztendlich ein Abenteuer, eine Geschichte erleben kann. Das funktioniert so ein bisschen wie ein interaktiver Comicfilm vielleicht, wo man mit Personen interagieren kann, wo man mit Objekten interagieren kann, wo man Rätsel lösen kann, um in dieser Geschichte voranzukommen. Ganz zum Schluss zeige ich auch ein Video, ja, wo ihr so ein Gefühl für das Spiel bekommen könnt. Ich will euch ein bisschen was zum Projekt an sich erzählen, aber ich will auch auf einige Erfolgsfaktoren eingehen, wenn ihr auch vorhabt, vielleicht für Minderheiten Computerspiele herzustellen. Was haben wir da so für Erfahrungen gesammelt? Und Videospiele oder Computerspiele ist für uns natürlich, oder sehen wir als ein sehr wichtiges Tool an, um letztendlich Interesse für Sprache zu wecken, Interesse für Kultur zu wecken. Ja?
Und um letztendlich sich spielerisch anzunähern, und das ist, denke ich, ist eine große Motivation letztendlich auch, sich mit Sprache zu beschäftigen, diese zu erlernen, zu revitalisieren, ja, oder auch Spaß mit der Sprache letztendlich zu haben. Und wir nennen das auch nicht Entertainment, wir nennen das Edutainment, also ein Kofferwort aus Education und Entertainment. Ja. Und ich bin, muss ich dazu sagen, auch kein Vertreter der klassischen Videospieleindustrie, so wie wir es heute auch hier gesehen haben. Oder das, was wir hier kreiert haben, ist ein Freizeitprojekt von 6, ich würde sagen, vielleicht verrückten Typen, die sich in den 90er Jahren aufgemacht haben, 2 Computerspiele letztendlich zu entwickeln. Und wir haben uns damals gesagt, okay, es wäre doch cool, wenn wir so als 18-, 19-Jährige ein Computerspiel entwickeln. Ja, und es wäre halt vielleicht auch noch viel cooler, wenn es ein sorbisches Computerspiel wäre. Ja, wo man sagen kann, okay, deshalb haben wir das auch übertitelt, ein sorbisches Videospiel schreibt Geschichte, wo wir sagen, wir haben ein Spiel von Sorben für Sorben entwickelt. Das gab es bis dato nicht. Und deshalb haben wir uns überlegt, okay, wenn wir so ein Abenteuerspiel entwickeln wollen, welche Figur, welche Person oder welche können wir dazu nehmen? Und das ist halt Krabat. Der eine oder andere hier im Saal wird diese sorbische Sagenfigur vielleicht kennen, also sorbischer Zauberer. Den kennt bei uns jedes Kind, auch jede Oma und jede Opa, jeder Erwachsene. Das ist eigentlich auch ganz interessant, weil wir dadurch natürlich eben auch verschiedene Generationen vor dem Bildschirm eben vereinigen können. Es gibt von Krabat Romane, es gibt Erzählungen, es gibt Kinofilme, es gibt ganze Krabat-Feste bei uns letztendlich, und Krabat ist eben auch über die Lausitz hinweg bekannt, also in ganz Deutschland, weil Krabat als Roman letztendlich oder als Erzählung auch Bestandteil des Deutschunterrichtes ist, und so, dass wir eben auch schon in den deutschsprachigen Raum hineinstrahlen können, also für die Vermarktung auch nochmal wichtig. Und letztendlich, es gibt Krabat-Radwege und es gibt auch Spirituosen. Kräuterlikör beispielsweise, sehr zu empfehlen. Ja, also wir haben, das ist so ein Punkt, eine Figur letztendlich, die eben schon sehr bekannt ist. Wir müssen als Leute, die Videospiele kreieren, keine eigenen oder neuen Welten bauen letztendlich und da erstmal investieren, um diese Welt aufzubauen, sondern die Leute, die das Spiel kaufen, die es spielen und nutzen, haben eben auch schon einen Bezugspunkt an dieser Stelle. Und so ist dann 2001 nach 5-jähriger Entwicklungszeit unser erstes Spiel entstanden. Ich habe das nochmal für die Jüngeren mitgebracht, damals auf CD-ROM. So sieht eine CD-ROM aus. Ja? Ne? Hat uns so ein bisschen die Zeit auch eingeholt. Wir hatten das Spiel eigentlich für Disketten geplant gehabt. Wir haben mit der Entwicklung 1996 angefangen und sind dann 2001 damit rausgekommen auf CD-ROM in obersorbischer und niedersorbischer Textversion, also Krabat hat damals noch nicht aktiv gesprochen, ja, und weil die Technologie damals ein Stück weit noch nicht so weit war, und wir haben es letztendlich dann in der Region, in der oberen Niederlausitz letztendlich dann vertreiben können. Und nach einigen Jahren haben wir dann gesagt, wir haben so ein bisschen Geschichte geschrieben, ja, wir haben viele positive Feedbacks bekommen auf das erste Spiel. Dann waren wir ein bisschen älter, wir haben Familien gegründet, wir haben Kinder in die Welt gesetzt, wir hatten alle Jobs. Und die Frage ist, haben wir es nochmal drauf? Also wollen wir es nochmal tun, also so ein Spiel letztendlich in Freizeit zu entwickeln, und gesagt, komm, lass uns das machen. Und so ist 2009 der Impuls entstanden für das zweite Spiel, Krabat und das Geheimnis des Wendenkönigs. Das ist halt das Schöne eben auch an dieser Geschichte, dass wir also eine ganz neue Story letztendlich rund um diese Sagengestalt kreieren konnten. Dieser Krabat kann jetzt auch Sorbisch sprechen, also man hört ihn auch letztendlich gut. Ich hoffe, ich bin jetzt wieder deutlich. Oh ja, jetzt bin ich deutlicher zu hören. Sorry. Ich wiederhole noch gerne nochmal den ganzen Vortrag. Wir haben bei dem zweiten Spiel auch auf eine Game Engine gesetzt, was so eine Art Koffer, Handwerkszeug gilt, die Wintermute Engine. Die hat die Möglichkeit letztendlich, dass wir dann eben später das Spiel auch relativ leicht umsetzen konnten von einer Klicksteuerung auf eine Touch-Steuerung, weil wir 2018 dann gesagt haben, wir würden das gerne letztendlich auch für das Smartphone, für Tablet-PC bringen, um letztendlich die Distribution zu vereinfachen, und haben dann eben auch gesagt, okay, wir wollen nicht nur die sorbische Sprache, sondern eben auch die deutsche Sprache, die deutsche Textversion, und wir wollen auch eine englische Version haben.
Und das hat uns, wir haben gestern einiges dazu gehört, so das Englische, ja, eine sehr dominante Sprache in der Internetwelt, aber das Englische hat uns letztendlich geholfen für die... So. Mein Kopf ist zu groß, glaube ich. So. Oder soll ich lieber auf einen... Ja, entweder mein Kopf oder meine Brille. So, soll ich eher hier auf die... Hallo? Ja, so. Ja, hat es dazu letztendlich gebracht, dass wir eine weltweite Distribution letztendlich anschieben konnten. Und es war dann eben auch das erste sorbische Videospiel in englischer Sprache, das erste sorbische Videospiel mit diesem Umfang letztendlich dann auch auf Smartphone und Tablet-PC. Was dann letztendlich dann eben auch zu einer internationalen Verbreitung gefunden hat. Und ihr seht hier so ein paar Eindrücke letztendlich, die also aus dem Spiel letztendlich, was wir eben auch getan haben, das hat auch was ein Stück weit mit Vermarktung zu tun. Wir haben eben nicht nur fiktionale Dinge und Orte eingesetzt, sondern wir haben die Geschichte auch in der Lausitz spielen lassen, teilweise auch in der Nähe von Dresden. Moritzburg ist hier beispielsweise zu sehen, Bautzen, den Spreewald. Also wir haben eben Lokalitäten auch eingesetzt, die die Spieler kennen, mit denen man sich letztendlich dann auch identifizieren kann. Und wir haben halt durch diese englische Version es eben auch geschafft, auf über 60.000 Downloads zu kommen von der Demo-Version erstmal. Man kann dann nach dem ersten Kapitel dann auch das Spiel kaufen, um dann letztendlich weiter fortzuführen. Und so haben wir eben auch in den USA, in Brasilien, alles das, was ihr hier vorne seht, Südafrika, alle diese Länder spielen letztendlich Krabat und wir haben sehr positives Feedback bekommen. Und es war auch nicht schlimm, dass dieser Krabat Sorbisch spricht. Wir hatten ja die englischen Untertitel und gesagt, ja, das hat uns besonders in das Spiel hineingesaugt letztendlich. Das war das Tolle daran, diese sorbische Sprache zu hören mit den entsprechenden Übersetzungen. Ja, was steht hinter dem Team? Das sind diese 6 Personen, diese 6 Verrückten, über die ich gesprochen habe. Ja? Mehr ist das nicht. Das ist auch nicht zu vergleichen mit einer großen professionellen Spieleproduktion, wo viel, viel mehr Menschen in den unterschiedlichsten Disziplinen auch letztendlich arbeiten. Und wir hatten einen starken Partner mit der Stiftung für das sorbische Volk, die der Auftraggeber war zum einen, aber die dann eben auch die Vermarktung angeschoben hat und die jetzt letztendlich auch für die technischen Updates verantwortlich ist. Ja. Und hier seht ihr einfach auch nochmal, was dazu gehört letztendlich, so ein Spiel zu entwickeln. Von der Geschichte, den Rätseln, dem Drehbuch, über die Zeichnung natürlich, über das ganze Game Design, über die technische Umsetzung, die Programmierung, die Sprachaufnahmen, die Musik. Also das war in jeder Disziplin sozusagen eine One-Man-Show. Ja? Und weil ich da oft gefragt werde, wenn man so ein Projekt vielleicht professionell umsetzen würde, wenn man mal das Gesamtprojekt mit den Stunden und den Manntagen sieht, würde man hier von einem Volumen von ungefähr 1,5 bis 2 Millionen Euro sprechen, die uns natürlich die Stiftung nicht bezahlt hat. Das an dieser Stelle auch schon mal erwähnt. Ja, vielleicht noch mal kurz zur Vermarktung, zum Marketing des Spiels. Als wir das Spiel veröffentlicht haben, gab es Aktionen mit Schulen beispielsweise, wo wir das Spiel vorgestellt haben, den Medien. Es gab eigene Roadshows. Ihr seht mich dort auch noch mal so ein bisschen in jüngerer Zeit, da links unten in der Ecke sind dann noch 25 Jahre vergangen. Wir haben eigene Making-ofs gemacht, wir haben sorbische Kindermagazine wie das Pomio bespielt, wo wir die Figuren mal aus dem Spiel hinausgenommen haben und die nochmal separat präsentiert haben. Wir hatten YouTuber, deutschsprachige YouTuber, das seht ihr unten in der Mitte, die das Spiel gespielt haben und kommentiert haben, die das gelöst haben und die für viele, die so ein bisschen an dem Adventure, an dem Abenteuerspiel, an den Rätseln verzweifelt sind, da natürlich eben auch wichtigen Support gegeben haben. Ja, und da wäre ich schon am Ende meiner Ausführungen und ich würde jetzt einfach bitten, das Video zu starten. Dalokich lissach wujice vakaya skoane moce. Sis vaunus herbski kuzwa krabat. A noe dordom de priki vujice,
Lita sidom na czystu sztonacze na tibie czeka. Wuslicz czmowe kuciki starych miastów, samotne krainy a odkryj se historiskie miastna, kotreż jeszcze żenie do toho w videowej pokazane nie są. Recz z ludźmi, bajowymi postawami, albo też zwierzętami. Dyrbiu na rok spielnić. Za to trebam horcu piec, tajku, kajż tam rożku stej. Sytej szpeka, albo koła. To pak je wózka a smerdziaca rocz. Komu to prajsz? To nie rocz, to je kliw. Wotry noż. Romacz przedmioty, kombinuj, a używaj je między sobą. Hucz, rejuj, a spiel tak mnohe nadawki a hodanczkary. Zo so potaństwo serbskiego krala odkryje. Ja, vielen lieben Dank an dieser Stelle. Sie haben vielleicht gesehen, unser Anspruch war es auch, ein Spiel zu entwickeln, was professionellen Maßstäben genügt letztendlich. Trotz dieses Freizeitprojektes letztendlich, ich denke mal, das ist uns ganz gut gelungen. Ich habe am Anfang erzählt über die 6 verrückten Typen, die da mal losgezogen sind. 6 Freunde von damals. Wir sind weiterhin Freunde geblieben, weil ihr euch sicherlich vorstellen könnt, dass so eine lange Entwicklungszeit viele Ups und Downs letztendlich hat. Und da bin ich sehr, sehr froh darüber. Vielen lieben Dank für eure Aufmerksamkeit und dann gebe ich wieder ab zum Moderator. Dankeschön. Thank you very much, Jörg. While you in the audience can think about some questions, I was thinking about that the underlying theme here of the conference is also added value. So, Luigi, let me ask you: is there a market for games in minority languages, or is the development only possible with public funding? Or in your case, how do you make money of that game? Laguntza publikoekin garatu zen unean behin, eta egin izan diren berrikuntza batzuek ere aurkezten ditugu laguntza programetara. Hori ezinbestekoa da, seguraski euskarazko edozein garapen teknologikotarako gaur egunean. Eta kultura orokorrean ere entzun dugu gaur lehenengo hitzaldian pizgarri batzuk daudela, eta altzairuaren industriak ere bai euskal pizgarriak eta automobilarenak ere bai, dakigun bezala, eta ez txikiak, gureak baina handiagoak, seguraski. Baina bere horretan, publizitatearen bidez eta funtzionatzen duen joko bat da, bere burua pagatzen du, aberasteko ez digu balio izan, baina egunero jateko bezain beste, bai, produktu bat gehiago sare batean, gure enpresaren bizibidea gehiago da bezeroarentzako egiten ditugun beste gauza batzuk. Baina joko garapenak ere egin ditugu hirugarren batzuentzako, honetan oinarriturik, eta erakusgarri on bat da, funtzionatu duen gauza bat. Hau baino lehenago beste joko bat ere garatu genuen, ez zuela hainbeste funtzionatu, baina norbait eukizuen ideia, egunean behin bakarrik jokatuko da. Gero eredu hori arrakastatxoa dela ikusi da, Wordle produktua bera ere egunean behin minutu bat kentzen dizun gauza bat da, ez gehiago, eta horrek badu bere zera. Eta bueno, pues ez dut sekretua erreolatuko, baina urtarrilean edo beste joko bat egunean behin jokatzeko bat aterako dugu beste enfoketxo batekin, baina antzekotasun batzuk dituena egunean behin egin. Thank you.
Adam, how about you? Do you have any sponsors? Similar to what Louis is saying, and especially in Wales, when it comes to games, we use gamification in our educational products rather than produce games to sell, and these are funded by public money. Exactly as you were saying in terms of trying to reach a professional level, unless you have huge investment, don't bother, as in you're competing with Minecraft, Fortnite, Xbox, PlayStation, fully immersive 3D environments. So, and for education, you know, this is what all the kids are doing now. So what we do is take the level of budget that we have, and similar to what Louis was saying actually, is think of something very simple. So try to spend the money to make the gamification with the learning behind it as simple as possible, so that you can preserve as much of the budget that's left to make something that's done simple as visually attractive as possible. So we do basic games and try to make them look and feel like they can compete with other platforms. So the key is, yeah, to keep it basic. Thank you. And your product sounds like a project from 6 naive young men who put a lot of their own money and time into it. Is that true, or did you really make money of your project? Ich antworte mal auf Deutsch. Wir haben für die Entwicklung, was das zweite Spiel betrifft, das kann ich auch sagen, weil das offen auch kommuniziert wurde. Sie müssen halt sehen, es sind 6 Personen, es sind 6 Jahre und dafür haben wir ein Grundbudget von 100.000 € bekommen. Ja, das ist auf die Personenanzahl, auf die Zeit nicht viel Geld. Ja. Das war aber die Vereinbarung gewesen, dass sie uns da oder dass ja, so eine Art Anschubfinanzierung von den gekauften Spielen verdienen wir aber nichts als Projektgruppe, ja, weil die Vermarktung letztendlich, der Vertrieb liegt bei der Stiftung für das sorbische Volk und wenn dort letztendlich Einnahmen generiert werden, dann wird das letztendlich wieder der Stiftung und für Stiftungszwecke in dem Sinne zugeführt. Jetzt kann man sagen, boah, jetzt habt ihr einen schlechten Deal abgeschlossen, ja. Aber man muss halt ehrlich sein, wir haben einen sehr kleinen Verbreitungsraum. Erstmal, wenn ich nur an die Lausitz denke, ja, wir haben den internationalen Bereich, aber das merkt ihr oder das wisst ihr vielleicht selber, man will halt in dem mobilen Bereich nicht viel Geld ausgeben, ja. Also unser Spiel kostet 5 €. Und das ist schon für viele in dem mobilen Bereich schon sehr, sehr viel Geld, also eine sehr hohe Hürde zu sagen, ich gebe für ein Smartphone-Spiel oder für ein Tablet-Spiel 5 € aus. Ja, das ist schon zu viel. Man möchte das kostenlos haben, man möchte das vielleicht für 99 Cent haben, aber um Gottes Willen nicht für 5 €. Und das ist schon günstig, muss ich dazu sagen. Ja. Danke. I think we have time for some questions from the audience, so if you have any questions, please let me know, and please state your name and the organization you represent. Yeah, I'm Ignacio from the Romancia. I wanted to ask Luisio and Jörg about maintenance costs, specifically in Europe per year for your quiz app and for the game on the mobile platforms. Bai, garapena eta lokalizazioa gehiago da urteko mantentzea baino. Zenbat izan daitekeen zerbitzarien aldetik eta horrela urteko 5.000, 10.000 € artean izan daiteke kostatu daitekena, gure zerbitzariak eta odeian daude, eta odei hori Alemanian dago bide batez. Baina egin behar den ahalegina bezeroei erantzutea adibidez, kexuak egoten dira, galdera gaizki dago, ez dakiz zerbak izer, marketinga eta horra, hor gastatu dezakezu gutxitik askora. Eta
Kataluniako kasuan geu saiatu ginen ahal bezala egiten, eta ez genuen gauza handirik lortu. Galeratara joan zen guztia. Proiektu galdesa gehiago ezagutzen du Adamek, baina telebistak egindako apostu bat da, eta uste dut, okerrez banago, telebistako produkzioek kostatzen duenarekin joko baten mantentzea behintzat online dagoen bitartean. Pasatu gabe leheno erakutsi dudan zuzeneko lehiaketa horietara, bastante eramangarria dela. Baina gastatu dezakezu euro gutxitatik askotara. Orain, zerbitzarien aldetik eta oso ondo egina dago, bastante it works. Ondo funtzionatzeko gasto handirik gabe. Jörg, ja, zu den, so jetzt muss ich das mal bitte rausnehmen hier. Zu den Updates in den jeweiligen Stores kann ich gar nicht so viel dazu sagen, weil die Verantwortung hier einfach auch bei der Stiftung für das sorbische Volk liegt letztendlich. Es ist richtig, dass man hier Aufwendungen letztendlich hat, um ein Spiel, Sie haben es ja gesehen, was wir 2018, 2019 in diesen Stores veröffentlicht haben, eben letztendlich auch weiter pflegen muss. Also das muss jedem bewusst sein, weil die auch ihre Rahmenbedingungen ändern, ihre Restriktionen ändern, sich auch technisch weiterentwickeln und man dementsprechend eben auch das Spiel letztendlich dann auch technisch anpassen muss. Aber ich kann, wie gesagt, leider zu den Aufwendungen dazu nichts sagen an dieser Stelle. Thank you. I have a final question myself. We have seen a good example of cooperation, but this area, gaming, seems to be a really opportunity for more cooperation between minorities and minority languages. And also, I think with regarding EU funding, how would we approach this? Do you have any ideas how we could approach this together? Any of you? So, Adam, yes? If I take the example of Quizbot.de, or the daily quiz app, so for us, and maybe this answers the maintenance question as well a little bit, is that we need, in order to run it, we need to create new content that is through the medium of Welsh, but also contextually to the Welsh culture. So you need the balance of two. So you have the cost of that, because the reason why it's successful for a minority language game is it plays to the characteristics of communities, small countries. People tend to know everybody knows everybody, and that gives that's one of the dynamics that's fun in a game for a minority language. So the cost of that is, to come back to the previous question, is actually Quizmasters and authoring and content rather than technology as such. In order to take it forward, what we're actually looking at between Louis and I is to try and create a white label version of this, because we believe it could sell to other minority languages. So there would be investment on our side to have a platform that then would be cheaper access point for other minority languages and cultures to adopt it. So it's more of a strategy that if you've got something that works and you believe in it, you can, I'm not an expert on how to attract the funding, but with whatever funding you've got and how you work together, you have something that if it works, then it should pay for itself. Yes, thank you, Adam. Thank you, Luigi, and thank you, Jörg. I think coffee is waiting outside. Any final remarks from, yes? Gure izlariei, egia da, eskerrak emango dizkiogu. Nahi baduzue altxa eta zuen tokiak hartu, eta azken hitzartze bat ere izango dugu, atxeden labur bat hartuko dugulako kaferako, baina datorrela mesedez, Mikel Etxeberri Etxeita, Network to Promote Linguistic Diversity-ren izenean, eta hitzartzea bukatu ostean, orduan bai, etena izango dugu, baina segida ere emango diogu. Zeurea da hitza, Mikel Etxeberria, eskerrik asko.
Egunon guztioi. Enpildi, Europako hizkuntza aniztasunaren alde lan egiten dugun administrazio publikoen, unibertsitateen eta gizarte ekimeneko erakunde sare bat gara. Europako hizkuntza gutxituak laguntzen duena. Hau da gure erakundea eta laburbilduz aurkeztu nahi dudana. Enpildik nagusiki bi eremu lantzen ditu. Alde batetik, Europako erakundeekin, Europako Batzordea, Europako Parlamentua eta Europako Kontseiluarekin lanean aritzen gara gure hizkuntzek sustapen, babes eta normalizazio maila handienak lor ditzaten. Lobby lana egiten dugu. Beste alde batetik, Enpildi sarea osatzen duten hizkuntza komunitateen, haien arduradun politikoen, profesionalen, ikertzaileen eta Europa osoko adituen artean ideiak eta jardunbide egokiak trukatzeko aukera ederra eskaintzen dugu. 22 hizkuntza ordezkatzen dituzten 40 bazkide biltzen ditugu. Euskararen kasuan, Enpildiko kide gara, Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua, Bizkaiko Foru Aldundia, Soziolinguistika Klusterra eta nik ordezkatzen dudan Aurten Bai Fundazio Pribatua. Ikusten ari garenez, teknologia berriek eta adimen artifizialak gure gizartean duten eragina agerikoa da. Gure erronka da gure hizkuntzak aurrerapen teknologikotik kanpo ez geratzea, eta teknologi berri horien potentziala gure hizkuntzen garaparenen alde erabiltzeko gai izatea. Zentzu horretan, Bartzelonan Copiters Fundazioaren eta Kataluniako Generalitatearen laguntzarekin kampus bat egin berri dugu. Bertan, digitalizazioa, adimen artifiziala eta hizkuntzak, egungo egoera eta aukerak izenburupean. Fuenek, foru nau hizkuntzen onurak gaiaren inguruan antolatzeko egin duen ekimena txalotu nahi dugu. Ekimen interesgarria eta beharrezkoa da, eta oso onuragarria izango da gure hizkuntzentzat. Amaitzeko, Enpildiren izenean, eskerrak eman nahi dizkiogu Fueni gonbidapenagatik. Izan ere, urrats bat gehiago da gure bi erakundeen arteko harremanetan. Eta ziur nago, gure hizkuntzen aldeko ekintza bateratuak egitea ekarriko duela. Eskerrik asko. Eskerrik asko beraz, Mikel Etxeberriari, eta orain tarte labur bat hartuko dugu, kaferako, solasteko tarteare bai, baina segidare laster batean emango diogu, beraz gaur goizean ekindako lanari segida emanez, hizkuntza gutxituen digitalizazioaren garrantzia ikusentzunezkoetan, hori segidan izango duguna, hori 12 puntuan izango da, beraz laster batean, mezu hau beraz, pantailaz bestalde, itb.eus bidez zuzenan jarraitzen ari zareten guztiontzat ere, orain arte.
Eguerdion deizuela guztioi. Donostiako kursaleko kongresuan aurrera segitzen dugu, hizkuntzen irabazia, ekonomian eta lan saioetan aurrera segituko dugu eta holtzara gerturatzeko eskatuko diogu hizkuntza gutxituen digitalizazioaren garrantzia ikus-entzunezkoetan solasaldian parte hartzera datozen hizlariei, adituei eta sektoreko profesional direnei. Beraz, datozela, Arantza del Pozo Etxezarreta Mesedez, Bikontep, Ikerketa Zentroko, ahotsaren eta lenguaian naturalaren prozesamendurako teknologien zuzendaria da. Txalo bero bat, eskerrik asko. Jose Felipe Auzmendi Lizarralde, ontain ekoiztetxeko zuzendaria, datorrela Mesedez, eguardion zuri ere. Joana Mercer, BBC taldeko MG Alba Telebistakate Eskoziarrean Speak Gaelic online ikasteko proiektuko lantaldeko kidea. Eta
Mirren Bukanan, BBC taldeko lankidea baita ere, Enbi Alba telebistakate Eskoziarrean, Espigali Galikoa online ikasteko proiektuko produkzio arduraduna dela bera. Eta gaur solasaldi honetan gainera gidari lanetan, zuri ere beraz ongi etorria, Fuen erakundeko ordezkaria, aurrera, beraz guztioi eta hitza zuena da esan da bezala. Eskerrik asko, aurrera. Entonces, bienvenidos a, espero que tengáis todavía energía. Yo estoy hecho polvo y necesitaba beber 2 toros rojos para despertarme, porque estamos tan mimados con la buena comida aquí en el País Vasco y de salir de marcha, por eso. Pero de todas maneras, por eso me pongo aquí también para que nadie me dispare en las espaldas. Y también porque me dijeron aquí a Maya que es mejor allá para que no te vean la fea corbata del Athletic Club que llevo. Pero yo digo siempre que si yo fuera guipuzcoano también sería de la Real Sociedad, pero como soy un finlandés suecófono, soy del Athletic siempre. Llevo también la bufanda en funerales, etc. De todas maneras, aquí tenemos un equipo crack de verdad. Ich glaube, ich werde auch etwas auf Deutsch sagen. Wir haben sehr wenig. Mein Deutsch ist sehr schlecht, aber nur ein bisschen, um die Sprachen zu wechseln und um diese Mehrsprachigkeit zu verteidigen. Wir haben Arantxa del Pozo. Sie hat ein wichtiges Projekt gemacht. Sie hat Sprachtechnologien studiert. Und dann haben wir, die haben mich eigentlich, Mirren und Jona habe ich eigentlich bei einer Tagung über Digitalisierung und artifizielle Intelligenz in Brüssel kennengelernt. Das war im Herbst und das war die weit beste presentación en diesem. Se trataba de cómo hacer la lengua cool, cómo hacer la lengua guay y chula entre los jóvenes. Y después tenemos un presentador, ex presentador y actor, José Felipe, que después como experto va a hacer las conclusiones, pero no voy a entreteneros demasiado, sino que paso la palabra a Arantxa. Bueno, eskerrik asko Johan, eta egunoi denoi. Nik gaur, Bikonteken azkenengo urteetan azpititulaketa automatikoaren inguruan egin ditugun lanak kontatzera nator, laburki. Lehenengo ezagutzen ez gaituzunentzat, Bikontek ikerketa aplikatuko zentro bat da, hemen Euskal Herrian kokatzen dena. Gure papera merkatuan da ikerketa basikoko munduan garatzen diren aurrerapen zientifikoak enpresetara eramatea, eta enpresetara eramate lan horretan laguntzea, enpresek garatzen diren teknologia aurreratuenak beraien produktu eta zerbitzuetan erabili ahal izateko laguntza ematea. Eta Bikontek adimen artifizialean espezializatzen da, eta gure departamentuan ahots eta hizkuntza teknologiak lantzen ditugu gehien bat. Orduan, zer dira ahots eta hizkuntza teknologia horiek? Oso laburki esplikatuko dizkizuet, ez? Alde batetikan, ahotsaren prozesamenduaren inguruan egiten dugu lan, eta hemen egiten ditugu gauzak dira, ahotsa makina bidez automatikoki ahotsatik informazioa erauzi eta automatikoki prozesatzen saiatzen gara, bai?
ahotsa testura pasaz, alderantzizko prozesua ere lantzen dugu, testuetatik ahotsak automatikoki sortuz, ahotsan dagoen beste informazio motak adibidez pertsonen ezaugarriak, biometrikoak diren ezaugarriak ere erauzi, edo beste informazio mota bat adibidez ahotsetan dauden emozioak, edo egon daitezken gaixotasunak, nolabait ere, horiek ere automatikoki nola erauzi, landu egiten ditugu. Bestalde, hizkuntzaren prozesamenduarekin ere egiten dugu lan, bi mailatan, alde batetikan hizkuntza naturala ulertzen saiatzen gara, hizkuntzetan dagoen informazioa erauzten saiatzen gara, entitateak erauziz, testuak klasifikatuz, testuei galderak egin ahal izatea eta horrelako gauzak, eta bestalde ere testuen sorkuntzan ere egiten dugu lana, gaur egun adimin sortzailearekin hain modan dagoen aplikazio motak, testuak sortzea, itzulpen automatikoa testuen sorkuntzaren adibide bat da ere bai, testuak simplifikatzea, eta bar. Eta azkenik ere lantzen ditugu elkarrizketa sistemak, hau da, pertsonek makinekin ahotsa eta hizkuntza erabiliz egin ditzaketen elkarlanak, bai? Orduan, guk teknologia hauekin egiten dugu lan, eta gure egunerokotasunean enpresek dauzkaten beharrak asetzen saiatzen gara, teknologia aurreratuenekin. Zer desberdintzen gaitu gure perfilek, gure ikerlariak. Gure ikerlariak oso espezializatuak daude, gehienek ahots eta hizkuntza teknologietan edo graduak, edo masterrak, edo doktorauzak dauzkate, eta gure proiektuetan garatzen dugun teknologia gu beti saiatzen gara libreria batzuetan enpaketatzen, eta libreria hauek dira gero gure bezeroei, enpresei, transferitzen dizkiegunak gero beraiek hauek beraien produktuetan eta zerbitzuetan txertatu ahal izateko. Eta gure teknologia aldugun heinean saiatzen gara maila internazionalean ere garatzen proiektu europearrean beste gure teknologietan lan egiten duten beste eragile batzuekin, eta maila internazionalean ere dauden kongresu eta lehiaketetan ere parte hartzen saiatzen gara, gure teknologia ere maila honean dagoela ziurtatzeko. Eta gaur kontatuko dizuedana da, azkenengo urteetan, batez ere azpititulaketa automatikoan egin dugun lana, eta batez ere euskerarekin egin dugun lana. Gure egunerokoan, gure inguruko enpresek gehien bat, beraiek erabiltzen dituzten hizkuntzekin lan egitea eskatzen digute, gehien bat gaztelera euskera erekin, baita ingelesa eta frantsesa, kasu batzuetan ere mainale nazionalean dauden beste hizkuntza batzuekin ere lan egitea behar dute, adibidez katalanera edo galegoa, eta kasu batzuetan maila internazionalean ere dauden beste hizkuntza batzuekin lan egin behar dugu, adibidez hemengo enpresa askok beste herrialdeetan badauzkate beste produkzio plantak, adibidez Txinan, eta hizkuntza hauekin ere lan egiten dugu, baina gehien bat gaur euskerarekin azken urteotan azpititulaketa automatikoan egin ditugun lanak komentatuko dizkizuet. Orduan, azpititulaketa automatikoa zer da? Prozesua zera da, zuk azpititulaketa automatikoko sistema bati eduki bat bidaltzen diozu, eta teknologia honek automatikoki azpitituluak sortzen ditu, testura pasatzen du eta azpitituluak sortzen ditu, eta hitz bakoitza audioan esan den denborarekin alineatu egiten du, eta gainera azpitituluak moztu egin behar dute. Azpitituluek formato berezi bat behar dute, luzeera bat daukate, pantailan denbora zehatz bat edo minimo bat egon beharko lukete, eta hori esaten den audioaren gandik nahiko gertu egon behar dute. Zuk entzuten ari zarena eta pantailan ikusten dituzun azpitituluak lerrokatutak egon behar dute. Orduan, euskerarekin, urte asko dara matzagu azpititulaketa automatikoan lanean, eta idazle izeneko plataforma bat garatu dugu, eta plataforma hau horretarako erabilaiteke, erabiltzaileek edukiak igo ditzazkete, teknologiak azpitituluak automatikoki sortzen ditu, eta azpititulu automatiko hauek akatsak izan dizakete. Orduan, edizio prozesua ere plataforma honetan egin daiteke, hor dauden akatsak eskuz, zuzenduz, gero eduki hauek emititu aurretik akatsak izan ditzaten.
Orduan, euskararako hau nola egin dugu, sistema hauek garatzeko datu mordoak behar dira, bai? Adimen artifizialeko sistema garatzeko datu asko behar dira, eta kasu honetan euskerazko datuak behar dira, bai? Orduan, hitzarmen bat sinatu genuen ETB-rekin, Euskal Herriko Irrati eta Telebistarekin, eta beraiek sortzen dituzten edukiekin guk garatu digu azpititulaketa sistema hau, bai? Eta beraiek gaur egun erabiltzen dute plataforma hau, beraien edukiak grabatutak dauden edukiak, bai? Hori, azpititulatzeko. Eta plataforma hau erabiliz, plataformara igotzen dituzten edukiak guk erabiltzen jarraitzen ditugu teknologia hobetzen jarraitzeko. Hau da, ETBek eta ETB-rekin lan egiten duten ekoizleek azpitituluei egiten dizkieten zuzenketak, horiek gero guk aprobetxatzen ditugu teknologia garatzen jarraitzeko eta hobetzen jarraitzeko. Eta hau, ja grabatuta dauden edukiekin. Hurrengo urteetan ere, aurrera pausoak eman ditugu streamingeko edukiekin. Hau da, gaurko saioa streaming moduz ere ari da emititzen, ezta? Zein da eduki mota hauen edo saio hauen ezberdintasuna? Denbora ia errealean emititzen ari dela, ez? Aurreko plataforman, idazle plataformak balio du, ja grabatuta dauden edukiak azpititulatzeko eta postedizio prozesu horrek ere denbora behar du. Orduan, normalean, ja grabatuta dauden edukiak egotzen dira eta horiek azpititulatzeko balio dute. Baina, postedizio hori egiteko denbora ez dagonean, adibidez, ekitaldi bat streaming bidez egin nahi da denean, horrelako teknologia erabili behar da, bai? Hemen egin duguna izan da streamingen badago aukera bat, eta da, bai edukia, bai bideoa eta bai audioa pixka bat atzeratu daitezkela. Eta normalean interneteko abiaduraren arabera eta atzerapen bat egoten da, zuzenean emititzen ari den edukia eta zuk streaming bidez ikus dezakezunaren inguruan. Orduan, aukera teknologiko hori aprobetxatu dugu, adimen artifizialeko ereduek behar duten prozesamendu pixka bat behar dute, bai? Behar duten prozesamendu hori kontutan hartzeko, ez da asko, gehienez 10-15 segundu artean egoten da, eta orduan hemen egin duguna izan da, azpitituluak sortzen ditugunean, gero alineatzen ditugu, lerrokatzen ditugu bai audioarekin eta bai bideoarekin, eta horrela streaming bidez emititzen den eduki hori horrek badauzka azpitituluak eta gainera azpititulu horiek daude audioarekin eta irudiarekin lerrokatuta, bai? Hori da egin duguna. Eta gero ere, batez ere, azpitituluak segmentatzeko teknologia horrek ere, denbora hobetu dugu, optimizatu dugu ere, denbora gutxiago tardatzeko eta streaming bidezko edukietan erabilgarri ere izateko. Eta streaming bidezko teknologia hau, gure inguruko streaming zerbitzuak ematen dituzten gure inguruko zenbait enpresek ja zerbitzu bezala ematen ari dira, bai? Eta azpitituluak, hau ahaztu zait esatea, aurreko plataforman, idazle plataforman ere, azpitituluak, ikusten dezute hemen, ez? Azpitituluak euskeraz automatikoki transkribetzeaz aparte, automatikoki ere itzul daitezke, bai? Beste hizkuntzetara. Eta itzulpen prozesu horretan ere akatsak egon daitezke eta horiek editatu daitezke, bai? Eta streaming edukietan ere itzulpena ere posible da, bai? Orduan, euskeraz zuzenean emititzen ari den eduki bat, guk automatikoki azpitituluak euskera sortzen ditugu eta horiek ere itzul daitezke eta egiten deguna da, itzulitako eduki horiek ere lerrokatu audioarekin eta irudiarekin, streaming bidez ikusten den edukia automatikoki ingeleseko adibidez azpititulu batzuekin ikusteko, bai? Eta hurrengo urratsa zertan ari gara gaur? Gaur egun zuzeneko azpitituluak sortzen gabiltza, hau da hurrengo erronka bat, hor hemen ez daukagu streamingak baliatzen duen teknologia erabiltzeko gaitasuna, eta hemen lortu nahi duguna da, gaur bezalako ekitaldi batean, edo beste ekitaldi batzuetan non interpretazio zerbitzuak eukitzea zaila izan daiteken, teknologia hau zuzenean erabilgarri izan ahal izatea, bai mugikorretan adibidez, edo pantaila batzuetan automatikoki azpitituluak hizkuntza batean transkribatzeko eta beste hizkuntza batzuetara itzuli ahal izateko. Eta hemen oraindik proba piloto batzuk egiten ari gara, adibidez,
eskolako bileretan, bai? Eskolako bilera batzuetan probak egiten ari gara, eta bueno, horrela indikan hobekuntzak daude egiteko, baina teknologikoki erronka hau jorratzen ari gara gaur egun, eta espero dugu aurrengo urteetan horrelako teknologia ere eskuragarri egotea, gure egunerokotasunean dauzkagun ekitaldi batzuetan, erabilgarri ere izateko eta erabili ahal izateko. Eta hau da kontatu nahi dizuen guztia. Ez dakit galderaren bat daukazuen orain edo gero. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Muchas gracias, Arantxa. Ha sido un proyecto muy interesante y muy útil también con la traducción o los subtítulos automáticos que salen automáticos. From there, I think it's a very good bridge to your project that you have in northern Scotland, promoting Gaelic with these platforms that you will speak more about in social media. And already, if it's half as good as your presentation in Brussels, it will be a sensation. So, please, the floor is yours. Thank you so much. He's at it, by the way. Hello, Feskerma Hiladunye. Good afternoon, everyone. We would like to thank Fwen and Languni for inviting us to San Sebastian. We would also like to thank the simultaneous translators for all of their hard work over the past couple of days. Yes, absolutely. And for making this event more accessible to so many of us. We're very grateful for that. My name is Maren, and I work as part of the Speak Gaelic team. And I'm Iona. I also work on the Speak Gaelic team. And we're delighted to have the opportunity to tell you all about Speak Gaelic, which is the new generation of Gaelic learning. So just for a little bit of context on the language, Scottish Gaelic is a Celtic language. It's most closely related to Irish or Gaeilge, and we have around 70,000 speakers today in Scotland. There we go. 70. 70. So the name tells you exactly what the resource does, help you to speak Gaelic. This supports our mission that it has never been easier to learn the language. Today, we'd like to show you all about this new learning resource and talk about its exponential growth on digital platforms and how we're widening the reach and engagement of our language to new heights. Speak Gaelic is one of the main brands under the umbrella of MG Alba, alongside BBC Alba, Learn Gaelic and Film G. MG Alba is the beating heart behind delivering Gaelic media across Scotland, the United Kingdom and beyond. MG Alba is dedicated to the normalisation and growth of the Gaelic language. We believe that integrating Gaelic into everyday use, particularly through digital platforms, is essential for its preservation and continued vitality. One way that we're able to share our language with the world is through Speak Gaelic. Speak Gaelic is the first of its kind in Scottish Gaelic. A project like no other, it's a language learning resource that spans across a multitude of platforms and follows the CEFRL, or as I'm sure everyone's aware, the Common European Framework of Reference for Languages, with levels extending from A1 for total beginners to B2, advanced level of language. We have a mix and match approach, and users can use any or all elements of the project, which include a TV program, 2 podcasts, an online course for self-directed learning, classroom materials, and textbooks. These are all available internationally across all of the international platforms like YouTube, Apple Podcasts, Spotify, etc. Due to variety in language levels and platforms, there is something for everyone, and you can take from it what you wish. We also have our social media platforms, which were originally used as a promotional platform for the other resources, but they've become the real success story of the brand. And so today we'd like to put focus on them because they are key for reaching the younger audience, which is currently our target audience, and extending the reach of minority languages.
So in just the last 12 months, Speak Gaelic's social following has completely skyrocketed organically. Instagram grew from 10,000 followers to 63,000 followers, and Facebook from 5,000 followers to 30,000 followers. To put these numbers into perspective, Maren already mentioned this, but according to the 2022 Scottish Census, there are around 70,000 Gaelic speakers in Scotland. So this means we've captured a substantial portion of that audience, which is really, really cool. Social media not only attracts people to minority languages, but it also boosts their visibility and vitality. And with Speak Gaelic, users aren't just accessing Gaelic media, but also a platform to learn it on, and feel they're not just learning singularly, but becoming part of an online learning community. So we see three main pillars to the success of our digital platforms within younger communities. And the first is short-form content. Linear content is declining, and audiences, especially young people, are consuming short-form media, from videos that are just a few seconds long to a couple of minutes. While this is not great for our attention spans, we've adapted to meet this demand. Short-form content is quick, digestible, and designed for digital platforms. It's a digital-first approach, and it's driven our highest engagement. We feel strongly that our short-form content has been highly effective, so we decided to tackle the short-form platform, TikTok. Following our success on Instagram and Facebook, in April of this year, we launched the Speak Gaelic TikTok page. TikTok's reach is unmatched, especially among young people. I know I use it quite a lot. And young people are our key audience right now. So we embraced trends and took risks, and we gained around 20,000 followers in just over 6 months. And we got some incredible feedback, like this comment: "The Speak Gaelic TikTok admin needs a raise," as well as our amazing amount of views and likes. Recognizing the value of short-form content led to these results, so we believe it's a key relevant theme in our methods. Thank you. Another key quality we strive for with Speak Gaelic is authenticity, and it's at the heart of our Gaelic content. As young Gaelic speakers ourselves, we create content that resonates because we understand our audience, and that's so important. We're in their shoes and we know what they want. Using simple production methods, we keep things simple and honest and relatable, reflecting real Gaelic experiences rather than polished mainstream media. Trust in creators is key. We work with already established Gaelic influencers like Callum McLean and Emma McLeod, alongside new faces, making our content more engaging. This mix means that audiences have trust in the experience they get consuming our media, while also being exposed to potential new Gaelic influencers. Engagement is crucial. Speak Gaelic's online presence fosters genuine conversations in Gaelic. Just look at these comments where not only we interact with the audience, but the online community that we've created helps each other out in understanding and learning the language by explaining grammar points to each other and so on. Additionally, producing light-hearted content like memes helps build community through shared experiences. In short, authenticity, trust, and engagement define our Gaelic content, creating real, relatable connections with our audience. Community is about belonging, support, and pride, and Speak Gaelic fosters this digitally. Over the past year, we've connected Gaelic-speaking communities across the Atlantic with our brand promotional trip to Canada earlier this year. We've made appearances at Scottish music festivals, and we've created engaging vox pop content at both. For instance, one of our presenters, Emma McLeod, got the singer Sophie Ellis-Bextor. If anyone here knows the song Murder on the Dance Floor, she's the one who sang it. They got her to learn Gaelic at Belladrum, which is a music festival in the Highlands. This was creating authentic, shareable moments. And hopefully I'll be able to play a bit of this video for you now. Well, to me it looks like girl. Girl, that's spot on. Okay. Fish. Is it, okay, is it going to be like fish? Fish, okay. Does it mean happy? Well, it's very beautiful, it's a very lyrical, language.
Our collaboration with Alaba FA, which is a Gaelic-speaking football team, during their trip to the Euros generated top-performing content, inspiring young people and proving that Gaelic is thriving. Film G, our annual short film competition, has launched new Gaelic media talent since 2008, offering workshops and opportunities for young filmmakers. Through these efforts, we bridge communities and elevate Gaelic for the next generation, our generation. We'll touch on these as we explain some examples of our Speak Gaelic social media success. Well, so we've got a few videos to play for you over the next sort of minute or two. This is a small snippet of our Callum McLean content. He's one of the influencers that we work with. Here are some common mistakes made in Gaelic. Forgetting to use your strach, or forgetting to use your accent. It's the difference between bramer, your sweetheart, and bramer, someone that farts a lot. Getting confused between masculine and feminine words. Fochlin firin agus borin. But remember that borin, the word for female, is a masculine word. I just carry a dictionary everywhere I go. So as you can see, Callum has a real natural charisma, but this clip is effective due to its platform-specific approach. It was created for social media first. It was always meant to exist on social media. It's professional, while also being authentic and humorous, and it provides valuable Gaelic information in a trustworthy way. Here. There we go. We'd now like to play a clip of the content we produced at Belladrum, which is that music festival Mirren mentioned earlier. Here we were challenging young people to perform tongue twisters in Gaelic. I don't think I can do these. Oh. Oh, here now. I need the sunglasses. Oh, well, what's the studio? Okay. So you Seamus Shears, this is short Suez. So you Seamus Shears, this is short Suez. Yeah. So you Seamus Shears is Seamus short Suez. Seamus Shears. Seamus Shears is short Suez. Is short Suez. Seamus Shears is short Suez. So you Seamus Shears, this is short Suez. Seamus Shears is Sassy short Suez. Lian Lan Rianach Thron Ian Leona? Lian Lan Rianach Thron Lanyana. Lian Lan Rianach Thron Lanyana. Lian Van Rianach Thron Van Leona. Liam Van Runachs Thron Van Leona? Lena? Leona? Liam Van Runach Thron Van Leona. Leona? How do you say that? Leona? Lennon? Leona? I don't know. I should done him. Ha seo fata na stead. We spittle at a lens. And there certainly was spittle on the lens. So this content was really successful. I know as a young Gaelic speaker, I really enjoyed watching it. But it's also really impactful in bringing young Gaels together at a big annual event like a music festival. It highlighted the Gaelic-speaking community among festival goers and proved that Gaelic is relevant and alive. Okay, we're very proud of our memes at Speak Gaelic, and I'd like to play this one. It's very short. Okay, so here we've used Taylor Swift, which is obviously effective due to how massive a command she has on pop culture at the moment. But also the concept itself, I'm sure it's one that everybody in this room can relate to, being speakers of minority languages. The idea that you hear your language being spoken unexpectedly, somewhere you hadn't thought you would, is really exciting. And what we had was, in the comments, many speakers of many different languages coming together to relate over this and sharing stories of when they'd communicated in their language when they hadn't expected to. It's a really beautiful concept, but also nice and fun to poke a bit of fun at. So these three methods, so short form, authenticity, and community, we've been applying these across all of the other brands that we mentioned at the start of this video.
and it's had a lot of success. So we've increased all of MG Alpa's brand visibility at Scottish music festivals, involving young people speaking on camera and highlighting Gaelic community, and once again, that the language is alive. We've collaborated with other organisations such as Alba FA, as Mirren mentioned, a Gaelic-speaking football team who covered the Euros for us and provided sport-related learning content for our social platforms. And Film G's authentic after-dark interview-style content that captured young Gaels in an informal setting, having a laugh, and using Gaelic as a natural community language. So applying these methods across all of our brands has had numerical success, for sure, but also a really profound impact on the way in which the language is viewed, especially among young people. It's natural and fun, and it's cool to speak Gaelic. So I'd now like to share one last short video with you, which was highly successful on BBC Alba's social media platforms. This video powerfully conveys a message of belonging and pride in our culture. The video is part of a programme on our channel that truly resonated with us and with many others. The Gaelic agam son glún ha mi kiús ro hula lá ha ma farantan has de kiúsach. Bis ni kiús ro Gaelic a brach. Agus ha mi kitchen nach benu Gaelic akan is vek. Nes chinse den akan ach famous in fiachin di kumalorn agus na fachlan wa shens net henne manatje. Homa ne der kunje no heetja dit jochen gemiostanach. Ha mi smeunje kutjach gevel ha roinjek dunje ma ha ter son Gaelic iwsige, no a cúnug ma hat son scabi haastachge, ha roin ha sé naun agus ha dwava seit Gaelic iwsige, agus go ide id le kutjach, gs mo sein ha roin ha misni ha roin ha sé akin agus fémishin kidach. Fémishin I bi prosje las Gaelic, agus munige wel ma sin son scamadi, fémishin lur bidianef. So we noticed our peers sharing this video, those we follow on Instagram. But why? Is it because of the nostalgia driven by this content, or is it the aspirational nature of it? We'll let you decide. We'd now like to finish our presentation with this message, Clach I no Cael I, use it or lose it. And I think this all applies to us here today, whether that's a special skill that you have or the language that you speak. We hope that we've encouraged some collective reflection on how we can effectively reach the younger generation and revitalise minority language through digital media. Eskerik Asko, Moran Tank, thank you so much for listening. Eskerik Asko. Thank you very much, Jona and Mirren, and I think it's a good example how you use Taylor Swift and social platform to reach out to sell the Gaelic language to young people. And now, last but not least, we move to Jose Felipe, who has similar, he will kind of sum it up with the projects here in the Basque Country and what is being done, what could be done, and what should be done. So the floor is yours, Jose. Jose Felipe. Bueno, eskerrik asko. Bueno, nik eta minik eskerrak eman dizkiot bilkura honetan parte hartzeko gonbidatu nauen Loitzuneri eta Languneri. Ez dakit mezi ote duen, baina esperientzia pikin bat badaukagu eta ia nire maikiden mailan egoteko kapaz izaten gean. Bueno, baita ere esan behar dut, kongresu honen izenburua berak zalantzak ere sortu zizkiala, hasteko garaien, ze aukerak bai, ematen ditu, mundu digitalak, baina arriskuak eta oztopoak eta horiek ere ugari dira. Inolaz ere, egun hauetan entzun da ikusi ditugunei esker, hemen teknologikoki eta lan ikaragarri egiten ari da, eta euskararen munduan gabiltzan hoi, lana ikaragarri errezen digute eta sinpletzen digute Bikontek bezalako enpresek, itzultzaileekin, azpitituluekin, eta bar, eta hori guztia noski ezinbestekoa da euskara
oin ikusiko dugu amaraun horretan bizitzean nahi badegu. Niko ni aurrera emateko nola inberdet, klar ez da, hoixe da. Bueno, guzarra egiten dugun, azkar, batzuk ezagutuko nagozu hemengoek garai baten telebistan debili ginelako, baina guain nagusiki gabiltza digitalak edo, gabiltza audioliburuak egiten, gabiltza podcastak egiten, bideo podcastak egiten, gabiltza fikzio sonoroak egiten, eta esatzen guzti horiek entorno ingurune digital horietara igotzen, denetarik. Eta gero gaine horiei, garrantzia handia ematen diegu edo saiatzen geha baina pein, sare sozialetan ere bere isla eduki dezaten, besterik gabe. Tureren audioliburuak eta egin ditugunean, piezatxoak egin eta egin daitezen. Ze gertatzen zaigu guri askotan, gauzak egin bai, eta bai telebizarentzako, bai jaurlaritzarentzako, bai beste enpresa batzuentzako, eta askotan penakin gehatzen geha, ze edukiak egin, eta gero eskuragarri nun dauden, baina horretara iritsiko geha. Horregen bateigu askotan penazetik ikusten deguna, ez? Euskera, bai, lehengoan datu bat ikusi nuen 1.000.000 eta piko iztun, ez dakitzen bakean, 800.000, 1.000.000, 1.200.000, baino erabilpena behar dugu. Gu ibili ginen gaina, Pello Reparazekin, munduan zehar Euskaldunen bila, eta egin genuen alegin bat, baino Euskara oso txikiak gea mundu horretan, eta are txikiagoak amaraun digital horretan. Eta hor, nik uste behar deguna da, gure lekutxoa topatu, eta baina aukera bezala hartu nahi dugu. Aukera bezala zergatik, aurregoa, pasai naiz, aukera bezala, alegia, gauza asko daude, eta erabiltzaile nik semea ditut, eta 20 urtekoak eta bar, eta egie da, erabat euskarazko etxe eta ingurune batetik pasa direla gutxinez euskainoleko batera, eta gero inglesakin eta abar, eta hori lortu dugu hemen egonda, eta ikastola batetik etorrita, eta bar, orduan hor, zertan nahi geha kale egiten. Normala da, beste gauza batzuk begiratu nahi izatea, baino galtzen nahi geha. Eta teknologikoki eta egiten ari zeaten alegin guzti horiek, itzultzaileak, azpititulatzaileak, transkriptoreak, eta bar, horiek garapen handiak behar dituzte, urteak behar dituzte, baina kalea oso azkar dijoa. Eta horiei zein behar dugu euskerak zer dauka? Aukera bat dauka sarean, edukiak sortzeko, konteniduak sortzeko, erreferenteak sortzeko, eta erreferente horiek bere lekutxoa izan dezaten sare edo mundu digital virtual horretan. Ejemploak daude, eta gaina, netzako magia direnak, eta mentxe Luisio Gondalen, bereiek egin duten jokua eta erabiltzaileak, beste 1000 gauza egin dituzte, hori mirari bada, eta altxor txiki horiek zaindu ez museo bat eraman. Inbar deguna da, elikatu, hobetu, berritu, jaten eman, eta hori bezala, nik beti jartzen den ejemploa, Pello Reparazek auto bat egiten du, uzten du musika talde bat, sortzen du beste bat, kasi sareetan sortzen du zetak, gero musika hona egiten du evidentemente, eta euskeraz egiteko autua egiten du, eta dena saltzen du. Orduan, posible da, kain behar dana da estrategia bat, eta landu, eta bultzatu, eta gogoa, eta saiak, badago lekua, behar dana da bilatu, ez da? Hori, nik uste hor importantea, hemen pasatzen nahi geha, Zeatik hori, amarauna nioen berriz, eta hemen nahi nun beste gauza bat aipatu. Alde batean, hemen Euskadien daukaguna, dauzkagu sareak, dauzkagu EITB eus, daukagu nahieran, daukagu naiz, EITB podcast, daukagu eliburutegia, daukagu primeran, daukagu makusi, daukagu zorrotz, daukagu beste 1000, ez da? Eta askotan, sortzaileekin batera gabiltzan hori gertatzen zaiguna da, egiten ditugu gauzak, eta gero jendea deika eskoletatik, gurasoak, eta hau nun dago, baina esken nun, nola topatu, hori pixin bat bateratu egin behar dugu, nola bait ordenatu egin behar dugu, txikia garelako, eta saiatu eduki horiek jendeari nun lortu ditzakeen esatea, komunikatzea. Gaur egun importantea da edukiak sortzea, eta gero eskuragarri jarri eta hori komunikatzea. Leku askotan ez dakite gauzak non dauden. Guk esate bateago pandemian jabetu ginen, eliburutegian, etzegoela audioliburuak bat zeudela, denak erderaz, gure eliburutegian. Egin dira batzuk.
Jende askok ez daki ja euskarazko audiolibururik dagoenik eta nun dauden. Eta liburu honak dira, zen niri pena ematen zian, Obabakoak audioliburua erderaz plataforma guztietan dago, eta euskaraz ez dago gaur egun. Ez dago. Eta dagoenean ere, askotan ez dakigu nola lortu. Ez dakigu nola iritsi. Eta hor ordenatu behar da hori, eta ondo komunikatu. Eta zeatik, beste aldea ikusten dezu, bueno, enuke etxaiak esango, horiek ere baliatu behar ditugu. Zeatik, nola konpetituko nire semeak, nahi badu ikusi Suits, eta nik esaten badio, da ikusi behar dula guazen. Bueno, bai, konparagarriak dira, baina jendean nahi ikusi beste gauza batzuk, ez da? Eta hoiei egin behar dieguna da, haundi hoiei, eta batzuri gaina legez eskatu geniezaieke, RTV Place ez dago hor, baina Movistarri eta beste batzuri izan dakieke, eta beste ere euskaraz ere edukiak egin eta sortu itzazue, eta jarri, eta guk ere jaten eman behar diegu hoiei, eta sortu egin behar dugu. Orain ingurune bat badago, dirutaz eta laguntzaz hitz egin da. Baina gero, baita ere importantea da, hoiek egiten dituzten oraingoz apurrak nola egiten dituzten. Eta zergatik diota, Amazon, eta gero dago Storytel, eta gero dago Audible. Eta Audibleen, ni biziki mintzen nautau, hainbat forotan esan dut, baina Audibleen, gaina guk alegin bat egin genuen, zerbait egin alizateko, Audibleen honengo dia momentu honetan 22 bat audioliburu. 22 horietatik, 18 dia umeentzako ipuinak, bai? Umeek entzuten dituztenak. Eta 22 ipuin horiek irakurtzen ditu euskeraz, barkatu baino parregarri egiten duen esatari batek. Orduan, karo, atzerritarrek nahi badiete jarri entzumena lantzeko bereiek ezin dutelako, edo guraso euskaldun ez dienak, bere semei jarri nahi badiete eta horra jotzen badute, eta ipuin horiek da namazkite hor, 5 bat urte. Nine honek personalki deitu diet, esan diet, debalde egingo dizkiogula berriz, baiek kentzeagatik. Nik uste dut, bai Jaurlaritzak, bai behatokin batek, euki bardula sasoia hori pixkat zaintzeko ere. Ze amaraun horretan, bazpidituluak izan daitezke hobeak, edo izan daitezke eskaxagoak. Eta gero sobre todo prosodia, ahozkotasuna, galtzen balima dugu ere, euskarak bikaintasun bat izan behar du. Denetarik sartu behar da, eta euskararik txarrena da, hitz egiten ez dena noski, baina eredu bezala eta batiz bat aurre eta begira eta bar nik uste hori pixkat zaintzea ezinbestekoa dela, ez dakit. Apaizen aiken nahi nez pixkat. Eta horretarako, ni bai ikusten dut berriro ere beharra, gure gobernuak eta ditugunetik urteak dira, baina berriro ere nik uste dut euskara gure ibilbide horrein aurren jarri behar degula. Emakumeen eguna izan zen atzo, sostenibilitatea, esangarritasuna, orain gauza asko ditugu, baina nik uste dut euskara hortik jauzten ari dela. Eta euskara behar dugu. Esatizu ez, zergatik, nik etxean sufritxu betelako, nire semeak euskara galdu egin dute, ikastolara joanez eta ingurune euskaldun batean. Orduan, horrek esatik, kontu zibili behar dugu. Eta berriro iruditzen zait, benetan ibilbide horrian euskara jarri behar degula eta euskaren erabilpen hori. Mundu digitalean edukiak dira importanteak, edukiak izatea. Eta eduki horiek formato berrietara egokitu behar ditugu. Egin behar dugu bere egiten duten bezala, TikTokerako edukiak, saretarako, Instagramerako edukiak, motxagoak, divertituagoak, ze jendeak hori konsumitzen baitu. Eta ez dugu pentsatu, askotan egiten duen bezala, telebizako programa tingo deu, eta gerengo deu TikTokeko zati bat. Ez, eskein berri dugu TikTokerako eta Instagramerako eta edukiak. Propio, beren beregri pentsatutakoak. Eta horrela jo behar dugu. Gero jartzen dutena, plataforma erreferente bateratzaile bat. Nik ez diot inori ateak itxiko, baina behar dugu euskerak bere lekua garbi izan dezan, niretzako, ordenatzea hori. Eta hortik, komunikatzaile erreferenteak bereiek egiten duten bezala baita ere, badaude Instagramerrak, influencerrak, denetarik dago, baina onak ere bai. Eta horro goratzen ez gaina, Bizkaian egiten duten influencerran lehiaketa. Eta jende hori
sustatu behar dugu, lagundu behar dugu edukiatek eta egin ditzaten. Eta gero laugarren bezala jartzen dut euskara zaintzearena. Eta berri diot, ez dut esan nahi, hobeto edo gaizkigo, baina gaizki zer dagoen, nik uste deno badakigula, eta gaizki dagoen aldala ekidin. Batiz bat, gure gazten belarriak eta elikatu behar baldin baditu, gure umeena, ez da? Hortik. Eta edukiak sortu, esaten dut, telebistako saio klasikoak eta fikzioak eta egin behar dira, fikzioak bultzatu egin behar dira. Zengo dugu hor, marko bat gaina orain ona daukagu. Baina zehari da gertatzen, hemen fikzioa sustatzeko laguntzak egiten ari gara, eta laguntza egietarako asko, dihoazte, kanpoko produkzioetarako. Hemen egiten dira, hemengo jendea nolabait erabiltzen dugu, baina hemengo edukiak ez geha sortzen. Hemengo edukiak ez geha bakarrik euskeraz egindakoak. Euskal referente kulturalakin, hemengo gauzei buruzkoak, hemengo aktoreekin, hemengo hori. Gero, podcastak, irudiez, audioz, referentek sortu, audioliburuak. Audioliburuetan gaina, gero hor estrategia bai behar dugu. Audioliburuak zerrenda bat hartu, eta esan, klasikoak euskarazkoak zein egin behar dira edo ez dira, baina gero egungo gauzak eman martzaizkio. Eider Rodríguezen azkeneko liburua erderaz badago, lehenko nitzein homeagin, eta esan dira, nik uste izuet egiten, baina egin behar da, torrek koste minimo bat badauka. Tamalez, dano dakizue, euskaraz audioliburu bat egitea, edo erderaz egitea, edo inglesez egitea, igual kostatzen da. Zenen da denbora, orduak eta egite, baina egin behar da. Eta hori, esan dizu dana, eske Eider Rodríguezen azkeneko liburua erderaz dago eta euskeraz ez dago. Eta gazteek ezin dute euskeraz entzun. Gero ere afizionatzeko, irakurtzera, eta bar. Eta gero, sare sozialetako lehen esan dudana, pixkat errepikatzen ez momentu enten, baina da, propio egin behar ditugula edukiak horietarako, eta hauek egiten ari direna, nik uste eredugarria dela neurri horretan. Ez da, eta gainera sare sozialak, ez horretarako edukiak propio egin behar ditugu. Eta nik uste arrakasta dago, ni positiboa naiz da ez eman. Nik uste hemen dena ditugula. Inoizko hiztun eta gazte prestu gehien ditugu, euskeraz. Horre, hezkuntzarekin gaina landu behar dugu, baita ere beste referente batzuk eta komunikazio talde sendo bat badugu beste batzuk ere bai. Nik EITB epetzen dut, netzako etxekoa dalako, baina nik uste badaukagula. Teknologia aldetik zer esanik ez. Bikontek bekoak, lehenkoan beste gazte batzuk inen ginen, badabiltza hor realidad virtualakin eta bideo batzuk egiteko intentzioarekin dabar, eta horrek gea landuna, jamarrotako denbora eta diru pixka bat behar dugu. Euskaltzaindiak ere esan behar du, eta badabiltza, naiz eta den instituzio bat, kosta egiten zaiona, baina gazteentzako antzerkilanak egiten, ahozkotasuna lantzen, badabiltza, hori bateratu egin behar dugu. Badauzkagu gideoileak ditugu idazleonak, ekoizleak ugari dauzkagu, era guztietako lanak egiteko. Eta gero, lehen esan duguna, marko ekonomikoa, zerga pizgarria ditugu, baina, ojo, parageidista, nahi gertatu zait, parageidista asko datoz kanpotik, ona, produkzio bat egiten dute, asko kanpoko jendearekin, hemengo norbaitek sinatzen du, eta produkzio horian egiten da. Eta bai, badator lan pixka bat ona, baina baliatu dezagun, hemengo talentua badagoena, eta kanpoa juten nahi dena asko, audiovisualak eta hemendik audiovisualak, eta saretako edukiak eta hemen egin daitezen marko horri esker. Osea, badauzkagu, ze ikusten denik beharra hori guztia, jazta, akabo. Hau dena bateratuko duen, eta badakite Euskara Aholku Batzordean badagoela alor digitala eta bar, baina behatoki digital bat, eta gaina jende gaztekin. Sortzen dien printze horiek hartuko dituenak, eta gero esna egongo dena, eta hau dena bateratzen saiatuko dena. Sormena eta teknologia baldin badaukagu, teknologia uztartzen jakin, sormen hori bideratzeko. Eta, bueno, Johani esaten nion badaukazu tarte pixka gehiago, Azken hitz batzuk, lasai bukatu. Bukatu lasai, baduzu tartea. Ez, berri diot, zeni gaina hortan foto utxa naiz, teknologikoki, nik aluzinatu egiten, dut itzultzailea zenbat hobetu duen, egunero erabiltzen dealako, hori guztia gero islatu behar dugu kalean, kaleari galtzen.
Zetik hor bizimodua oso azkar doa. Eta teknologia hauek garatu bitartean ez baditugu gazteak elikatzen, ez badiegu erabilpen hori ez badegu sustatzen, teknologiak eta bana prest ditugunerako ez dugu erabiltzailerik izango. Askoari galtzen nire ustez horretan. Eta egin behar dugu, edukiak sortu behar ditugu, eta sortutako onak, mesedez sustatu eta zaindu, Lorei eman zehatzen, eta gero komunikatu jendeari. Gauza asko egiten dira Euskadin, baina askotan ez dakigu nun bilatu. Eta erabiltzea. Euskarari gabe jai dauko gure herri hontan, hasi que hoxe da, nire zea. Eskerrik asko eta ondo izan. Mil esker, José Felipe. No pasa nada. Es que pensaba que hacemos preguntas y después volvimos al panel. Would you have any questions to this or comments from the public? ¿Tenéis preguntas o comentarios? Wir haben noch ein bisschen Zeit. Sonst werde ich hier ein paar Fragen stellen. What would your conclusions be? I think Arantxa told us what's necessary. You need this automatic subtitling for young people so that they can understand it and the content. Then Joona and Miren took up, or you mentioned this, how to make the language cool and trendy with social platforms. And I think what José Felipe was asking for was a strategy. What would you say is most important for the language to survive? Or any of us? I'm sorry, I was having a problem with okay. Sí, vale. No pasa nada. Segi, mesedez. What's important for the language to survive? Well, I think in the specific case of Scottish Gaelic, we need to make sure that it's still used as a community language, so that specific geographic areas still exist where the language is spoken and passed on through community transmission. I think that's one of the most vital things that's been identified for the survival of the Gaelic language. But that also means that the young generation have to pick it up. And they're not going to want to do that if, it's continued to be taught in the same sort of classroom environment. They're not going to pick up Gaelic after they leave school as well if they don't have relevant media in Gaelic. So it's all well and good having a TV channel where we have some excellent Gaelic programming, but we need to make sure that there's stuff for young people too. So on digital platforms, maybe audiobooks, other forms of media that young people will want to consume, and it'll mean that they want to live in the language and continue to speak it in their own communities. Thank you for that. Yeah, sorry. I totally agree, and just like because we've been lucky to have success with the younger generation, and as the young generation, that's amazing. And I just think it's about listening to young people, and because I make that point in the presentation, but we do know our audience best because we are the audience. And I'm sure there are so many young speakers that are so willing to get involved in the creation of digital media in a lot of the minority languages that are represented here today. So, yeah, I think that's our thoughts. Would anyone of you like to add something to it? Yes, Arantxa. Bai, nik uste garrantzitsuena da erabilera ez galtzea. Hori da garrantzitsuena. Eta erabilera ez galtzeko ze estrategia erabili daitezken, egia da gaur egun ez bizi dugun mundu global honetan, eduki digitalak oso garrantzitsuak direla eta horien sorkuntza. Erabilera sustatzeko edukiak ere kontsumitzeko garrantzi handia dela. Teknologiak lagundu dezake, prozesuetan, baina erabilera sustatzeko prozesuetan txertatu behar da, ez? Orduan pentsatu behar da nola sustatu hizkuntzaren erabilera, eta hor teknologiak lagundu dezake prozesuak automatizatzen, merkeago egiten, hainbeste diru kopurua ez erabiltzen, edo ez behartzen, baina
alineatuta egon behar du, lerrokatuta egon behar du erabilaren sustapenarekin. Bai, nik esan nahi nuna da, ez dakit entzuten da, baina lehen pixkat ikatu zaidana. Egin duen proba txiki bat, beste saio bat egiten agila, Euskal Herriko Unibertsitateen Donostiko kampusean, oen dela 6 hilabete. Eta Euskal Erreferenteak pixka bat aipamena eginez, eta galdera eginez. 100-3 jakintzuten zeintzan Iparragirre. 100-2 jakintzuten zeintzan Jose Miguel Barandiaran. Eta 100-12 jakintzuten, ojo, orain dela 8 hilabetekoa da, oraingo kontzertuen zea, Fermin Muguruza zeintzen 100-12 erantzun zuten. Orain kontzertuak eta sortuan saltzea eta gero gehiago izango dira. Baina hori, orain dela 8 hilabete guk egin duen probatxo bat izan zen. Imanol Artzabal zeintzen 105 zekien, 105 barkatu. Nik uste hezkuntzan ere, erreferente batzuk, historiako gertakari batzuk, eta abar galtzen ari gehala, eta ez gehala itxertatzen gu ezitzen ari gehan gazteen nortasunean. Eta norberaren nortasunetik, etorriko da gero, autu hori egitea euskeraren aldekoa edo ez, edo behintzat obestea. Bitartean hor gabezia ere badaukagu. Horregatik nik beti hezkuntzaren aldeko, hezkuntza ere prozesu guzti hauetan ezinbesteko iruditzen zait sartzea. Barkatu, Eskerrik asko. We have a question from the audience. Meto Novak, please. Yeah. A question to the Gaelic colleagues. Do you have a strategy to pass on your activities to the younger generation than yourself, or is it more a project to grow old together with your target group? Because the youth as target group is sometimes relatively short in years, so and sometimes we have good projects, but then they are getting old together, and so the next generation has to invent a new approach or a new project for themselves. Do you have a strategy for that, or is it a daily work in progress and let's see what comes? Or I wouldn't say there's a strategy per se, but I certainly hope that younger people than myself will eventually overtake me, and they're going to know more than I will, because I will just be older, and I just think that's kind of how the natural trajectory goes. At the moment, we're aiming to provide media for youth from like 16 to 34. That's kind of like our age range. Hopefully some 14-year-olds are in there too. But yeah, it's just trying to keep up with just noticing trends among young people. And yeah, when the next young generation, or not even generation, maybe even if it's only 5 years younger than us, when they eventually, when they make themselves known and they have their ideas, I know I'm going to be very willing to listen to them, because it's been really nice being listened to as a young person now. Yeah, I would agree with that. I'm slowly but surely aging out of my youth. Another one of the ways that we're trying to keep things current and trying to target a younger generation is by using TikTok as one of our main platforms, which does have a much younger audience than other social medias, younger than Instagram and a lot younger than the demographic on Facebook. So trying to keep things current there. And yeah, as Iona said, we're more than happy to welcome the next generation into the Gaelic workforce and use their brilliant ideas as well. Yeah, keeping an open mind and welcoming them in with open arms. Thank you very much for that. Agradezco a todos los panelistas. Yo creo que aquí vamos a acabar a llegar al ministro de Industria y voy a pasar la palabra a Eki, que sí, dejamos la tribuna, ¿no? Bai, sí, hori da, vale, eskanaka. gracias. Ederki, batxalo bero bat, mesedez, eskerrak emango dizkiogu, Johan, eskerrik asko, Johan Haugmani, fuen erakundeko Europako politiken arduraduna, aholkularia da bera, eta noski baietz, zuei ere, eskerrik asko, Jose Felipe, eskerrik asko, eta eskerrak baita ere, Jona eta Mirreni, BBC taldeko Gaelic proiektuaren arira. Ez dakit nire ustea soilik den, baina uste dute interesgarri.
Atzo, interesgarri gaur, eta azken txampan honezkero, kongresua, akaso gehiagorako beharrean hori ere seinale ona izaten da. Azken txampa honetan, edozein kasutan, hasiko gara, antolatzailei hitza ematen, izan ere, Fuen eta Languneri esker, ospatu dugu, azken txampan sartua gara honezkero, kongresuan, hizkuntza gutxituek ekonomian duten inpaktuaz, digitalizazioaz, askotaz hitz egin dugu, beraz, horri buruz, antolatzaile, Loitzune Txarola. Bai, lehenago nahiago duzu. Tira, orduan antolatzaileen txandan, Loitzune Txarolaren aurretik, Fuen elkarteko, lehendakari, eskerrik asko, Gosta Topzuekin, berea da hitza. Eskerrik asko. My name is Gustav Toff. I'm Vice President of UN, and I'm coming from the German minority in Denmark. And that's why I speak German in my speech now. Ich freue mich sehr, dass es uns gelungen ist, das Forum der europäischen Minderheitenregionen hier im Baskenland durchzuführen, in Donostia, San Sebastian. Wir führen das Forum seit 2016 durch und es hat eigentlich immer diese Überschrift, können wir den Mehrwert der Sprachenvielfalt quantifizieren. Und ich glaube, dieser Mehrwert, der ist besonders deutlich. Es geht ja um den Mehrwert nicht nur der Sprache, sondern auch der Kultur. Aber wenn wir uns mal ein bisschen auf die 3 Themen, die wir in Angriff genommen hatten, und ich bedanke mich bei allen Sprechern, bei allen Teilnehmern, die gestern auch diese Ausdauer hatten, so viele Vorträge zu hören. Ich glaube, wir haben aber auch einen großen Input gekriegt. Die 3 Themen waren Sprache, Digitalisierung und künstliche Intelligenz. Das haben wir zusammen diskutiert und ich kann nur sagen, ich glaube, da liegen wir vollkommen richtig mit der Themenauswahl. Ich habe mal gegoogelt, künstliche Intelligenz und Economic Added Value. Was kommt dabei raus? Die Botschaft, die gezeigt wird, besagt, aufgrund der künstlichen Intelligenz wird unser Bruttoinlandsprodukt weltweit um 15% wachsen. Auch wenn das GDP nicht ganz um 15% wächst, ist das eine immense Wachstumssteigerung. Und da müssen wir dabei sein. Da geht kein Weg dran vorbei. Wir haben vielleicht gestern auch so dieses Gefühl bekommen, dass diese künstliche Intelligenz sehr kompliziert ist. Large Language Models zum Beispiel, riesige Datenmengen. Aber ich glaube, wir haben hier auch zu wissen bekommen, dass es einfacher geht. Und da möchte ich eigentlich sagen, ich glaube, eine Richtung, die wir einschlagen müssen auch, ist keep it simple. Lass uns das auf ein Niveau herunterbringen, wo wir es alle verwenden können. Im Deutschen gibt es den schönen Begriff niederschwellig, also low level ist auch möglich. Und da finde ich dieser Begriff as good as possible. Das hat uns zum Beispiel das Übersetzungsprogramm für die Aromunen gezeigt. Vielen Dank dafür, dass du es vorgestellt hast. Das war glaube ich, sehr aufschlussreich. Aber auch heute das Gamerspiel Krabat von den Sorben hat ja eindrucksvoll gezeigt, dass man auch auf Low-Level gute Ergebnisse erzielen kann. Aber wir dürfen, das wurde auch hier zuletzt nochmal deutlich, wir dürfen auch keine Angst haben vor der Entwicklung und müssen mitfolgen. Ich habe das so unter dem No Fear. Wir müssen einfach schauen, dass wir auch diese Möglichkeiten nutzen. Und ich habe vieles gelernt. Ich will jetzt nicht ins Detail gehen, dafür ist auch keine Zeit und das haben wir auch schon gehört. Aber ein Begriff, den ich besonders gut fand, das war
Back Translation. Das zeigt ein bisschen, dass wir gute Hinweise bekommen, wie wir eigentlich mit diesen Übersetzungsprogrammen umgehen. Und dann ist eine Erfahrung natürlich auch, das ist, glaube ich, allen deutlich geworden, dass die Übersetzungsprogramme, das ist mehr als nur Übersetzung, das ist Textbearbeitung im weitesten Sinne. Und dann komme ich zu den Sprachen. Achso, eine Sache wollte ich noch erwähnen. Gestern hörten wir auch die Vorträge darüber, dass Websites verboten werden, dass es Restriktionen gibt. Ich glaube, dass eine der Sachen, wo wir besonders aufmerksam sein müssen, das ist, dass es einen Open Access gibt, dass alle einen Zugriff auf diese Technologie haben können und dass, wenn wir freien Zugang haben, dann ist das das Beste. Und alle Restriktionen, die sind gefährlich. Das heißt nicht, dass wir die KI nicht kontrollieren müssen. Das müssen wir auch. Man muss schon überlegen, was man macht, aber der Zugang muss grundsätzlich frei sein. Ja, das war zu den Sprachen. Da fand ich, haben wir gestern vielleicht die allerwichtigste Botschaft gehört, die, glaube ich, wir alle nachvollziehen können, dass es keine Sprache in erster Klasse und zweiter Klasse gibt. Alle Sprachen sind gleich. Und das, finde ich, sollen wir ganz genau verfolgen. Diese Gleichheit der Sprachen, das ist eine Grundvoraussetzung, damit wir weiterkommen. Und da dürfen wir auch gerne aus unserer Minderheitenbox rausdenken. Ich würde sagen, cross-border, nicht nur national, sondern auch im ganzen Denken, dass man diese Möglichkeiten nutzt. Und hier wurde eine Sache deutlich, man kann auch mit den anderen Sprachen zusammenarbeiten und diese Übersetzungsprogramme optimieren. Da wurde heute Morgen gesagt, together we are stronger. Und das, glaube ich, ist etwas, was wir uns gerade in diesem Kreis hier merken müssen. Ja, schließen möchte ich mit einem Zitat, das der Präsident des Baskenlandes gestern hier vor der Tür sagte. Wir dürfen die Dominanz nicht fürchten, weder hier noch in der EU, sondern wir müssen kämpfen. Fight, fight, fight for the languages. Das ist der Begriff. Und nutzt die künstliche Intelligenz dafür. Das wären meine Worte dazu. Danke für die Aufmerksamkeit über 2 Tage hinweg. Und dann möchte ich noch kurz die Gelegenheit nutzen, Danke zu sagen. Danke an das Team, das diese ganze Veranstaltung möglich gemacht hat. Würde die hier rauskommen? Leutune, Ilona, wo ist Johann? Johann und Hosean? Yeah? Can you come up, please? Leutune? Ja. Ich habe die große Freude, also ohne diese Regel, hier fehlt noch, Elin ist da, Elin, thank you for coming also. It had been a pleasure to work together with all these people and we had a really good online planning over one year and I hope you all enjoyed it and I think that it's important that we have people like that who stand behind it and really support our ideas. And let me make a presentation. We have the man who really started our forum for minority regions. Johan had developed it over years, and I think this was one of the best we had, and there have been a continuity and a development which is really
imposing. Yes, and then we take the man then, Josian. He was our connection to the region of Gizpuzkoa, and without him we do not have this contact to the region and the good cooperation we had this time. That's not normal, and I think it's really important. Thank you for that. Then we have Ilona. She's from Fuan, and she's our organizer on international level. And this is very important. There are many details which must fit. Thank you for it. And then Loitsune, the cornerstone in the Basque country for us. Without Loitsune, things would not have happened like that, I must say. And it's so important that we have these connection. And Eli, in the background, he was the organizer behind many things who made it possible with the language industry. And yes, thank you for that. And then I want to say, when I came in, there was a small dictionary in Basque, and I hope you all got one. This one. And so you can learn a bit Basque. We are under the umbrella of the Basque country, and I want to say, eskerrik asko. Thank you to you all. So, this is a small present with some presents, but with a Danish candle where you can light one day from the 1st of December to the 24th. So I hope this is typical, and I hope you will enjoy it. Yes, that's for you. Thank you. Thank you. Thank you for the good cooperation. And now our own staff members. Ilona, thank you. Johan, for the many years. Hi. Thank you. Okay, and thank you for listening. Ja ez naiz asko mugituko. Bai, entzuten da ezta? Bueno, Daniar ukitu ere eman da, tira azken txampa honetan, Loitsune, lehen hitza ematen genizun, antolatzaile lanak. Eskerrik asko. Antolatzaile lanengatik eskerrak emango dizkiogu Loitsuneri, eta bideo honetan hitza zurea da. Vale. Eta zorionak. Mi esker. Bueno, eskerrik asko Josta, eskerrik asko Johan, eskerrik asko Ilona, eskerrik asko nola ez, eskerrik asko oso handi bat Eli, eskerrik asko oso handi bat ere bai Josean, honetan sinistu eta lagundu diguzulako, eta eskerrik asko hemen aipatu ez bada ere Alex. 9 hilabete hauetan, Donostiako udalaren izenean, gurekin bildu egin delako. Mila esker denoi eta, bueno, niri dagokit. Eta niri dagokit ondorio edo laburpen bat egitea. Ez didazute bat ere erresa jarri. 2 egunez hizkuntza, ekonomia, teknologia, digitalizazioa aritu gara. Asko entzun dugu, hizkuntza asko entzun ditugu. Hizkuntza desberdinak, bai kursal barruan, bai kursal kanpoan. Hizkuntza desberdinen elkarbizitza. Hori izan da 2 egunetako hau. Elkar ulertzea, norberarena ahaztu gabe eta hizkuntza hegemonikoetarako joera errazara jo gabe. Ez da erraza hizkuntza desberdinak kudeatzea, baina bai beharrezkoa. Eta zorionez Euskal Herrian langunek ordezkatzen du, industria eta sektore oso hori. Profesionala eta ongi prestatua, horretara bideratuta dago.
Egun hauetan, garbi geratu da hizkuntzak emozioak, bihotza, jatorria eta bizipenak direla, baina baita ere aberastasuna. Ez soilik aberastasun kulturala, baita ekonomikoa ere. Hizkuntza gutxituen biziraupenak gogoa, kemena edo militantziaz gain aktibitate ekonomikoa eragiten duelako. Ondorio gisa, bi egun hauetatik lerroburu nagusi batzuekin geratzen naiz. Europan errealitate txiki anitz eta desberdin asko ditugu, baina guztiak antzeko kezka bat partekatzen dugu. Hizkuntza hegemonikoen aurrean biziraupena eta garapenan nola lortu. Txikitasuna, erreala edo konplexu gisa ulertua nola gainditu. Garai berriek eskatzen diguten teknologia aliatu izan daiteke. Horretan ere garrantzitsua da teknologiaren aukeraketa eta lanketa. Teknologiarekin dantzan egin behar dugun ibilbide horretan ikusi dugu baita ere komunitatearen indarra oso garrantzitsua dela. Hitzaldi batean baino gehiagotan agertu da esaterako Common Voice. Lankidetza da beste gako bat. Plataforma teknologiko handien aurrean hizkuntza gutxituek aurrera egin dezaten indarrak batu behar dira. Lankidetza sendotu. Adamek gaur goizean esaten zuen, together are stronger. Joestak lapurtu dit esaldia, baina nik ere erabilingo dut. Together hitzak talde kontzeptura garamatzalako. Euskal Herrian kuadrilla hitza erabili genezake hori definitzeko, eta burumapa batean horrek gaztea kontzeptura garamatza. Hain zuzen ere, edozein hizkuntzak aurrera egitea nahi badugu, transmisioa nola bermatu pentsatu behar dugu. Eta bai, nola ez, belaunaldi berriak garrantzitsuak dira hizkuntzaren biziraupenerako. Asmatu behar da nola. Aisialdirako produktuak eta ikusentzunezkoek horretan paper garrantzitsua joka dezakete. Bideo-jokoak, filmak, jokoak, lehen aipatutako audioliburuak. Gaztearekin jarraitu dugu eta entzun ditugu Jona eta Mirren esaten gazteei hurbiltzeko TikTokera jo dutela. Eta entzun dugu ere Jose Felipe esaten Euskal Herrian ere hori egin behar dugula. Goazen erronkari eustea eta gazteengana iristea. Osagaiak baditugu. Sormena, garapena eta ikerketa egin dezaketen adituak eta hizkuntza kudeatzeko industria oso bat. Ez gaitezen txiki sentitu. Ahaldundu gaitezen, sinistu dezagun eta elkarrekin egingo dugu aurrera. Eskerrik asko denoi gaur etortzeagatik, eta eskerrik asko ere aurkezle lanak egiteagatik ekineri. Mila esker. Eskerrak ematen hasita, eskerrak zuri ere loitzune, eskerrik asko denoi, egia esan da, personalki, kazetari gisa ere, benetan interesgarriari da izaten, egunotan lantzen ari garen guztia, eta ni neu ere, azita aterako naiz hemendik, eskerrak beraz, eta zer esan, azken hitzartzeetan, badakizue, atzokoa eta gaurkoa egikaritu alizateko erakunde publikoen babesi gabe ez dinakela, hemen izango, eta zentzu horretan azken hitza eman nahi diogu Jaurlaritzaren izenean gurean dugu Mikel Jauregi Letamendia, Eusko Jaurlaritzako Industria, Transizio Energetiko eta Jasangarritasuneko sailburua, zurea da hitza. Eskerrik asko, gaur geurean izateagatik. Jaun-Andreok, eguerdion. Hizkuntzen irabazia kongresuari bukaera emango diogu, eta zen berra dago, hemen aipatu diren ondoriak oso interesgarriak izan direla. Aditu guztiei eskerrak eman nahi dizkizuet egindako ekarpenengatik, mila esker. Industri sailburu gisa, bi ideia nagusi aipaitu nahiko nituzke. Alde batetik, enpresa munduan egun egiten den hizkuntza kudeaketa, bestetik hizkuntza teknologien industrien erronkak. Bizigaren lan munduak gure gizartea goitik bera zeharkatzen du, bizitzaren parte handi bat lanean ematen dugu.
Ondo dakizuenez, lan mundua eleaniztuna da. Euskal Herrian bereziki euskaraz mugitzen gara, baina baita gazteleraz eta frantsesez ere. As we know, more and more people use English as their main language for working in the Basque Country. We are a very diverse society, and this is our reality, and this is what we have to work with. Gauza da, nola egin dezakegu, enpresa barruan zein hizkuntza erabiltzen da langileen artean, eta bezeroari dagokienez zein hizkuntzatan zuzentzen zaie. Galdera hauei erantzuna emateko eta honen inguruan hausnartzeko datu bat emango dizuet. Euskadi mailan lanean diharduten 25 eta 64 urte bitarteko herritarren 96,7% euskalduna da. Frogatuta dago, langileen hizkuntza lan egiteak onurat dakartzala, prozesuetan eta beraz produktuetan baita ere. Baita bezeroen hizkuntza erabiltzea ere. Beraz, hizkuntza kudeaketari buruzko hausnarketa eta erabakiak hartzea enpresa munduan lehiakortasuna irabazteko eta kalitatezko produktu edo zerbitzuak eskaintzeko aukera bat da. Eta gure erakarrita, euskarak lanaren esparruan ekarpen ekonomiko eta sozial handia egin diezaieguke. Jaurlaritza mailan legegintzaldiko erronka badugu euskararen erabilera jauzi ematea. Horretarako lan eremuak, hau da enpresak, estrategikotzat jotzen ditugu. Zergatik, gero eta gazte euskaldunen gehiago ere iristen den lanera euskaraz jakitun, eta hori da hezkuntzak egin behar duen ekarpenaren fruitua. Euskaraz ikasi, batzuek euskaraz ere bizi, eta gai izan behar dugu belaunaldi gazte hauei euskaraz lan egiteko aukerak emateko. Argi dugu, gero eta euskaldunago, gero eta lehiakorragoak izango garela. Bigarren ideia nagusia da hizkuntza teknologien industrien erronkak. Teknologiek duten garrantzia azpimarratu nahi dut. Hizkuntza gutxientzat, itogarria dirudien unibertsoan, teknologiak lehen mailako aliatuak izango dira. Hor badugu aukera bat, teknologia industriak. Euskadi herri industriala da, eta etorkizuneko industrian ondo sartuta gaude, digitalizazioa eta adimen artifiziala ondo lantzen ditugu, eta hoiei esker hizkuntza teknologia aurreratuak garatuko ditugu. Itzutzaileen neuronala da gehiago ezagutzen den adibidea, baina beste adibideak ere badaude. Bikontekek edo Eluiarrek egindako lana arlo honetan oso interesgarria da. Hori esan da, zein da eskuarten dugun erronka nagusia. Ikerketatik, prozesuetara pasatzea eta azkenik herritar, eragile eta instituzioek ditugun beharrei erantzungo dieten produktuak garatzea. Adibide konkretu bat, horretarako kultura eta hizkuntza politikako sailak eta industria sailak elkarrekin martxan jarriko dutuke Eusko Corpus proiektua. Euskarazko hizkuntza baliabide digitalean bankua egiteko. Datozen 2 urtetan 5 milioi euro inbertituko ditugu helburu horri ekiteko. Beraz, laburbilduz, argi dugu euskara badela herri bezala lehiakorrak izateko beste elementu bat, bai lanean, bai prozesuetan, bai nazioartean ere, enpresei identitate berezia ematen dielako. Baita, arlo teknologikoan ere, Euskadi Europako abanguardian izan nahi du, eta hizkuntza teknologiak ere badira hori izateko bide bat. Gure industriak egindako lana balioan jarri nahi dut, eta etorkizunera begira teknologiak ezinbesteko aukera emango digu euskara sendotzeko. Jarrai dezagun arlo honetan elkarrekin lan egiten. Eskerrik asko guztiei. Eskerrik asko zurin, Jaurlaritzaren izenean esan da bezala, sailburua izan dugulako, egunotan hizketan ari garen gaiei buruz zuzenean lotuta gainera industria, transizio energetiko eta jasangarritasuneko sailburua.
hain zuzen ere. Zer esan, penaren ematen du ezta, azken txampan sartu gara, egia da, lan eta ideia asko biltzeko tartea izan dugula, honek ere behar izaten duela, ondorengo tartea, gauzak patxadaz ere begiratzeko, informazio asko, Europa osoko jatorri ezberdinetako adituak eta profesionalak, 17 hizkuntza, interpretei beraz eskerroneko hitzak, hasteko eta behin eta txalo bero bat, lehen ere aipatu da, baina eskerroneko hitzak. Eskerrik asko. Pantallaz bestalde zaudetenok ez dituzu ikusiko, baina beiraz bestalde hemen ditugu guztiak eta eskertzeko hain duten lana, eta aurrera begira ere, zer nolako lana dugun, guztion artean behar bezala ulertzeko, ez da hizkuntza bakarrik izaten, baina hizkuntza bakoitzak ere bere zerbitzua izan dezan, horretan ere aritu gara. Tira, hainbat eta hainbat kontu, pantallaz bestalde zaudeten hoi, eskerrak eitb.eusen bidez jarraitu ahal izateko, EITB-ren babesletzari, txalo bero bat baita ere, eta aipatuko ditugu, antolatzaileak, holtzan izan ditugu, Fuen elkarteko ordezkariak, eskerrik asko guztioi, eta Languneko, Euskal Herriko, hizkuntza industrien elkarteko ordezkari ere, eta bide horretan, nola ez Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Donostiako udalari, batzar nagusietako ordezkariak ere gaur bertan ditugu, tira, esker honeko hitzak guztioi, eta antolakuntzan lanetan aritu zareten okin batera, laguntzaile lanetan ere bai, eta papera erabiltzen utziko didazue, ze asko izan zarete, eta hori ere beti da seinaleon, beraz, aipatu gabe ez ditugu utziko, besteak beste Euskal Herriko Unibertsitatea eta hitz katedra, txalo bero bat noski baietz, badala, bizkuntza berrikuntza laborategia, Ekonomisten Euskal Elkargoa, Esprit taldea, Industrian Euskal Plataforma Indeus, Garapen Agentzien Elkartea, tira, ikusten da, hizkuntzak balioa baduela eta ekonomian inpaktua beraz akaso, abiapuntu edo mugarri eder bat jarri da egunotan Donostiako kursalen, segi dezagun batera, elkarlanean hori ere atera da, digitalizazioaren eta adimen artifizialaren garai berezi, hainbeste aukera eskaintzen dituzen horietan eta txiki geratu beharrean handi egin gaitzakeen elkarlanak eta bat egitearekin batera. Eskerrik asko guztioi eta hurren arte. Ondo izan.